Astirion deneri eta ongi etorri Euskal Hedabideek elgarrekin egiten dugun emankizunera egiko bozen bigarren itzuliari begira jarriko gira gaurkoan. Euskal Hedabideak gira Euskal Irratien sarea, egia aldizkaria, kaseta berria egunkaria bada eta kanaldude Ipar Euskal Herriko. Eunta irurogoi erri segitu ditugu, baina gau untan gehienak trenkatuak dira. Ameika erri ditugu bigarren itzulian bozkatzerat aterako direnak eta txipinetik handienera horiek dira. Arbona, Beskoitze, Maule, Azkaine, Kanbo, Bokale, Urruña, Donibane Loizune, Endaia, Miagitze eta Baiona eta horien guzien aipatzeko mai inguruan kalitatezko jendea hartu dugu kalitatezko analistak nola ez eta ekiremendugilenik zoagurtuko zaitut astirian eki behiatik. Arratsaldeon, bai. Arantxa idieder, zu emaiten hariko zira gure irratitik, Euskal Irratietatik, atxaldean astirian. Atxaldeon, bai. Hala, horiek etxekoak kasetatik maite ubiria, kasetagarako kasetaria maite ubiria astirian. Astirian. Eta analisia lanetan, eguzki urteaga soziologoa, EHUko irakaslea astirian. Arratsaldeon. Ara, ipatuko ditugun hiri horietan, edo erri horietan, pantailan agertuko dira emaitzak, eta horiek guztiak komentatzeko parada izanen dugu. Eta ejan bezala, gaurkoan, kazetari eta laguntzaile handana bat badugu terrenoan urbiletik segitzeko gaualdi hau Ameika errietan. Batzuk bideoz, besteak WhatsAppez, goazen agurtzerat, bideoz ditugunak, ikusten dituzue pantaila partekatu untan, Baionan Intza Arrieta, Miagitzen Lorea Maiaran zen, Maulen Beñat Lajorri, Kanbon Antion Kastoreo, Urruñan Aitziber Zapirain, Endaian Koldo Nausia, Azkainen Xalbat Altzugarai eta beste kameralariak, bakotxak kameralaria baitu, horiek aipatko ditugu aitzinatu bezala. Eta lotuko gira berehala gaualdiuntako informazio bat aipatzeari, Arbonan gauzak mugitu baitira eta aktualitatea bada. Aizpea abrisketa Arbonatik zaitugu astirion aizpea zer pasatzen da Arbonan? Arratsaldeon bai hemen zazpiak jo berriak eta tentsioa bada, iduriz ez da gauza berria Arbonan, badute historia bat, eta kontaketa hasiderarik bi bulego baizik ez dira, baina herri guzia hemen da, eta beraz herriko etxeko bulegoak jendez gainezka da, jendea kontaketan ari da. Kontaketa finitua intzin izan da alako ez behar bat edo, izan da bozkazale batek ilegala den jarduera bat egin du, alegia bozka papera asesoraren aintzinean eman du gutunazalean eta gero kutxan, eta furketen aldeko bozka zen, eta hori ilegala baitzen, eta hor egonda ikamika txiki bat horren inguruan, eta ez dute erabakirik hartu, baina aukera badute errekurtso bat emaiteko, beste zerrendakoek, beraz Beñatarlaren zerrendakoek, baina ez dute oino erabakirik hartu. Ados, behar bada egonen dira ikusteko zer emaiten duen gaualdiak. Mil esker, aizpea brisketa, sarri informazio gehiagorekin, berriz itzuliko gira zure ganat, ezagit, hor bat eguzki urteaga gertatzen dira horakoak, hauteskunde gaualdietan, irregulartasunak edo? Bai, horlako gauzak hauteskunde gehien zuenetan gertatzen dira. Hori behino, deigarria da, Le Mondek publikatu du elkarrizketa bat Martial Foucaultri egin diona, eta aztertu ditu lehen itzuliko datuak, bereziki 1000 biztanle baino gutxiagoko udalerrietan, Frantzia mailan, eta erakutsi du boto baliogabeak eta
xuriak asko emendatu direla aurreko hauteskundeekin konparatuta, eta horren esplikazioetariko bat da, lege aldatu baino lehenago bazen posibilitatea panasaz delako hori egiteko, eta batzuk edo bizikia txikiak ziren modalitate horri, edota ez dute ulertu lege aldatu zela, eta orduan, hainbat izen kendu dituzte, eta horren ondorioz, hainbat boto balio gabetuak izan dira. Baina horrek erakusten du, azken minean, badela tendentzia bat, eta sarri bat, eskaintza politikoari dagokionez ere bai, zeren 83 udalerri, 83an lehen itzulitik hautatuak izan dira alkateak, eta horrek eskaintza politikoaren inguruan ere zalantza eta ez da bat sortzen du. Arbonakoak hasteko bizikiak gizuen horrentzat bozkatu eta mundu guztiari erakutsi nahi zion. Siberu alderat joanen gira, Arantxa Idiedek emaitzak badituzu, uste dut badugula informazioa zuzenean handik ere, begien aitzinean duzu Maule? Maule, ez dut maitzarik. Iturgira joanen gira beraz informazio bila, bainat lagorri Maulen baitzaitugu astirion, bainat zer berri da Maulen? Arrestihun soegir eta behazare horroa ordin hebengia Mauleko herriko etxian. Jakin behar da Maulen badiela hiu bozkagune, bada Maule gaineko bozkagunea, Maule peko bozkagunea, eta heben herriko etxian, ordin ez dutugu zumbatkiak horro, mena heben herriko etxian, bainat elkegarraien lista haltu da aitzinean berrirunta berrogeita hama boskekilan, bigeren Lui Labaduen lista berrirunta berrogeita hama bi boskekilan, eta hiugeren Armandako zen lista, ehun eta hama zazpi boskekilan. Horrek argik iran ahidu, uste no hanitxeze tianago izanen dela gaurko emaitza, eta mentuz alabadeko edo alabadoko eta hizuki baten egiteko, alabadeko surprisa baten mentuan izanen gela heben Maulen, segur dena da ja, tian izanen dela, erran behar de bai, nahi nuke justo gehitu rentzeko, baituzie beste herrik aipatzeko prefosta, tensione hanji izan dela, aste juntan, ez da bada dugu Sibioko botzan susenian hiu kandidaten artian, eta senditu dugu kampaina bortiztu zela bai traktetan eta bai hitzetan, eta senditu dugu tensionia goatu zela, erran behar da igan hastine bai, haipatu duzi arbonan agitu dena, mena hebene tensioni izan dela bozkagunetan, eta izan diela aharra somait, ez haitageien artian, mena bai haitageien zerrendako sumaiten artian. Ordin, bai senditzen dugu hor tensione handia hor dela, eta hebentik eta hama 5 minuten bin habosienetik jakinen dugu nordatekin dagun Mauleko hau zapesa. Ederki, hasteko tendentzia bat eman daukuzu lehen bozka bulego horietakoa, bainat lagorri esarrixako gehiago jakinen dugu erremundegi Mauletik heltzen zaizkigun lehen informazio apur horiek zer gaiten aldugu Mauleri buruz. Ikusi beharko dela, ematen duten beste bi bozka bulegoek, egia da hengoz ahi-ahia dela tendentzia ikusita lehen itzulian zemaitza izan ziren, Labadok sekulako aintzina zuelako lehen itzulian. Elke garaik ahmandarko zi egin zion aliantza proposamena eta honek ukatu zuen. Maulek duen soziologia ezkertiajean, aski-ahia izan liteke, ezkerreko bozka bat galtzeko aukera ere izan lezakeelakoako zengana urbilduta, baina badirudi behintzat horrengoz bainat lajurrik jenlakoari begira, egiko etxean aintzinetik izan litekeela, beraz ikusi beharko da beste bulegoetan baiestatzen den, baina sorpresa hundia litzateken, eretzat gaur elke garai aintzinean izango balitz. Zerrenda batzuek egiten ez dituzten aliantzak, batzutan hautesleek egiten dituzte nola edo. Hala, Arantxa Idiedek, zerbait emaitza sartu zauzu ja? Ez, justu tendentziak aipatzen baiken dituen, beste tendentzia bat, azkainerena, atera baita, hiru bozka bulego konatu baitituzte lauren gain, eta Luberriaga Benedikten zerrenda lehen agertzen da momentu 823 bozekin, eta gibeletik du Elorri Manterolaren zerrenda, 706 bozekin, eta Ladus Jean-Louis-rena 377 ramezala tendentziatxo bat. Bai. Eta tendentziak aipatzeko ere, ez dira orainik emaitza ofizialak, baina Baionatik heldu zaigun mezua da, etxegaraik aintzina handia ukanen lukeela oraingoz amak bat bozka bulego kontaturik, eta iriartek elukeela irabazteko aukerarik izanen. Ejan bezala tendentziak dira horiek ere, eta ikusi beharko da bozka bulego guzia kontatuak direlarik,
ze emaiten duen emaitzak azken finean. Ara, ikusiko dugu nola argitzen diren horiek zehazten joanen baitira gaualdian zehar. Orain jauzi bat eginen dugu Miagitzera, Lorea Maiagan zean eta karameralari duzula Aiala Etxeberri ere bai, agurtuko zaituztegu, astirion. Eta Lorea ze berri da Miagitzen eta nola pasatu da eguna? Astirion, Miagitzen oinuk kondatzen ari dira, aldiz jende asko hurbiltzen da, ustez 100 bat pertsona dira, parte hartzearen aldetik 150 kakotx 87 da bigarren itzulean ahatsaldeko 4etan, orduan 2008an 128 kakotx 74 zen soilik. Tentsioa bada, orduan, Miagitzen, jakinez pertsona gehiagok bozkatu dutuela jatsaldean lehen itzuliari begira, ejanen nuke uneko bat kakotx 8 gehiago, gutir gora behera, horretarazten dut, beraz, 3 lista direla leian Miagitzen, Serge Blancok eramaten duen lista, bera aliatu da Jean-Baptiste Dustoso Alajaldekin, laugarren arribatu zena lehen itzulian, ondoan bada Ana Eskujaren Biarritz berri lista, bera Guillaume Barrukekin aliantza eginu berak, eta Maider Arrostegi gaur egungo hauzapezaren lista, beraz tentsioa handia da, jakinez lehen itzulian Blancok Arrostegi baino, 12 gehiago zituela soilik, orduan ikusiko geroago zein izanen diren emaitzak. Gaualdi interesgarria Miagitzen ere Lorea Maiagan zean sagi arte. Maite Ubiria, Miagitzez ohar batzuk? Ohar bat lehenengo eta ben parte hartzearen inguruan, aipatu dirain bat tokin, eta annun lehia nahiko estu egondan, ematen du emendatu indala parte hartzea, naiz eta oroar txipitu dan. 151 parte hartzea zan atxaldeko 5etan, baina adibidez azkainan 3 puntuko egin du, zerrenden artean 2 puntuko diferentzia zegolako bakarrikan, Mauleko datuak pentsatzen dut gisa berekoa izanen direla, Miarritzen ere bai, Urruñari izten zaizkigun ere bai informazioak hildo beretik joaten ziren, ordu nolabait baiestatzen da pixka bat bigarren itzuliaren arau hori, nun lehia gehiago dagoen, nun hautesleak irudikatzen duen bere botoak zerbait erabakiko du, ematen du aktibazio bat ematen dala, ez? Eta Biarritzen nik uste dut hori gertatzen da, nanaiko posizio txarrean iritsi da Maider Arrostegik, Sergio Blanco iritsi da posizio honean eta baita isiltasun pizu batekin, errango nuke, uko indiolako eztabaidari bitzulin artean, eta hor kalidade demokratikoaren aldetikan zalantza batzuk pausatzen ditu, eta bai, eta Mauletik ere bai, 2 kolegiotik etortzen da emaitza bat ez genula espero. Eta nik usten da, hauzapezak kriston abantaia zeukan, ikusten genuen erresasko, altzula irabazi, baina ematen du agian, aintzineko hauzapezaren boto emaile batzuk agian egin dutela blokaz moduko bat, edo nahiago izan dutela terpegi sartzea aitzina Maule. Agian. Ikusiko dugu, nola informazio gehiago izanen dugularik. Informazio batzu baditugu kanbotik, Arantxa? Bai, justu tendentziekin ari baikira, orduan kanbon bozken erdia kontatuta, tendentzia ez da aldatu lehen itzulian gelditzen gira, funtsian ondoko herrietan ere gauza bera da, aintzinean baitugu Peio Etxeleko bozen 125 Christian Devez 124 eta Argitxu Iriartu Retirena zerrendak 124, beskoitzen ere Joku, Errekar, Salamon, beraz hola ordenatuak dira, eta endaian ere Kotiezenaro, Letizia Navarro eta Tristian Proto, beraz bat 2-3, hola simpleki erraiteko funtsian lehen itzuliko aldeak direla agertzen da. Ikusiko dugu, batzutan bulego batetik bestera aldaketak ere agertzen baitira, Baionarat eginen dugu oraikoan jauzia, intza agieta han baitzaitugu eta kameralari lanetan. Oian Buzig, intza zeberri da Baionan, nola joan da eguna?
Bai, seietan itxi dituzte hemen ere, bozka bulegoak beste tokietan bezala funtsean, eta egiarran geroztik jende andana bat biltzen ari da, herriko etxeko kuluak edo pasabide untan, ez dute uzten jendea saloia handira sartzen, kontaketa lanetan ari baitira ana, eta tentsioa hasten da igotzen, gero eta beteagoa baita hau, tendentzia guzietako biztanleak hemen dira, etorri direnak, eta iristen ari direnak, eta ez dakit laizterra hemendik botako gaituzte ere uste dut, baina hori momentuz ezin dugu tendentzien berririk eman, goizegi da, 6etan hasi dira, eta ez dute oraindik pantailetan ez dute deus edatu, beraz ara emaitzak iritsi arau emanen dizkizuegu, baina momentuz erranen nuke goizegi dela, jendea initz badela eta tentsioa ere, baina besterik ez. Mire esker, intza agieta zure gana ginen gira berantxako tentsioa aipatu dugu, aipatu ginen maulen, bai honan ere tentsioa, ulertzekoa da, bai honan eguzki urteaga? Bai, argi dena da, aspaldianik ezkerra etzen batu, bigarren itzuliari begira, eta horrek suposatzen zuen, ikusita lehen itzuliko emaitzak zen izan ziren, etxetoren alde bozkatu zutena, iriart gehi Pereira, horrek suposatzen zuen, ezkerrak gehiengo bat suposatzen zuela. Hor, planteatzen zen, galdera zen, ze kapazitate ukango zuten hautagi ezberdinek, abstentziora jo zuten hainbat hautesle mobilizatzeko, eta hor badirudi etxegaraik kapazitatea handiagoa izan duela maila horretan, bere aldeko edo gutxienez ezkerraren edota abertzale baten kontra izan daitezken hauteslegoa ere mobilizatzeko. Ikusi da bi itzulien artean izan den eztabaidan, etxegaraik behin eta berriro eskuin muturraren hauteslegoari ere deia egin diola, eta ikusi zen seguritatearen gaia bapatean aipatzen zuela. Ikusi baitu arriskua bat zuela, eta azken finean bere hauteslegoa bera ere mobilizatzeko gaitasun hori erakutsi behar zuela. Eta gero, kanbori dagokionez, hor ikusi dugu konfirmatu dela lehen itzulian ikusi genuen fenomenoa, alegia Iriarrutiren alde bozkatu zutenak 2008an, lehen itzulitik boto baliagarriaren izenean, azken finean etxekolekuren alde bozkatu dutela, eta kasu honetan ikusten dugu ere bai, lehen itzuliko datuak begiratuta eta lehen tendentziak ikusita, etxelekuk beste 5 puntu irabaziko lituzkela, eta hori egiten da Iriarrutiren kalterako, beraz hor boto baliagarriaren joera hori badirudi konfirmatzen ari dela, eta horrek kokatzen du etxeleku azken finean lehen posizioan. Ederki segitzen dugu aldiuntan, behiz ere maule alderat joanez, bainat lagorri behiz zure ganat heldu gira, zer behi da? Bai, berrize arrestia palun eranen dugu, soigil eta behazale horroer, ikuan ez da ofiziala hoan, bena emaitzak emanen dia, hebentik minuta baten buian, suspensa jaleike hautseko dut, Louis Labado da, elkiko jabazle, dutugu xifre ez, edo zonbaki ez ofizialak, eta heben heltu balin bada aitzinin bainatelke garai, beste bi gulego bosketan, Louis Labado da aitzinian heltu, ehun bat boska habo, luke otat, bainatelke garaien listak beno habo, hots erraiten ahaldugu, ez bada ofiziala Louis Labado jarrekiko dila hausapezgoan heben maulen ondoko 7 urtetan. Ederki, miresker, bainat lagorri laster ofizialak izanen dira, baina ara, Louis Labado hauzapez izanen dela maulen informazioa eki erremundegi hor bat horren inguruan? Espero zena zen, gero ahiki diferentzia init tipitu da, nuen pentsatzen hain beste izanen zenik. Ikusi beharko da, ahmandako zen bozkako purua ere zenbatekoa den, ikusteko elkagaraik zenbat irentxial izan dion akozi, baina egun bat bozkaren diferentzia balin bada, lehen itzulian kasik beheun eta 60 bozkaren aintzina bazuen Labadok elkegaraiekiko, beraz diferentzia hori txipitzea lortu du itzulian artean. Baina ikusi barko genuke ze bilakera izan duen hautagaiak 2008tik onat, esanet 3. iritsi izan 2008an, jalen itzulia oso ona intzunan, ez da 2. iritsi, eta ematen du oso distantzia txipia egoten dana bi hautagaien artean, eta nabarmentzekoa da baitare, abertzalek egin duten emaitza maulen, istatzen baldin bada. Eguzki, hori Louis Labadoren emaitzaren inguruan, alderdi komunistako bakarretarik bat, Ipar Eskolegian, da hauzapez bakarra, egeiteko maneran?
Bai, argi zen, diferentzia lehen itzulian 15 puntukoa zen, eta oso zaila da triangular egoera batean, azken finean diferentzia hori murriztea. Ikusi dena da, badirudi, hirugarrena iritsi zenaren alde bozkatu zuteren hauteslego batzuk erabaki dutela, elke garaien alde egitea, eta horrek albidetu du, lehen bien arteko diferentzia hori murriztu izana. Gertatzen da, beraz, olako bozka aldaketak gertatzen dira, eta hainitzetan irukote bera, laukote bera aurkezten delarik, pentsatzen aldugu, emaitza berak aterako dira, baina ez da, ala? Joera hori gertatzen da batez ere diferentziak txikiak direlarik. Zeren hor, azken finean, hautesleek pentsatu dezakete, azken finean modu diferentean bozkatuta, horrek emaitzak alda ditzazkela. Hor diferentzia 15 puntukoa zen, eta 15 puntu asko dira, aliantza bat izan balitz bi itzulien artean, eta hor saiakera bat izan da, proposamen bat egin izan zaio, errefusatu du, baina hautesleek konsideratu dute, azken finean, hori maila batean zigortu dute, eta posizionatu nahi izan dute elke garai, egoera hobeago batean, naiz eta ez den nahikoa izan, azken finean, emaitzak aldatzeko, zer 15 puntu asko dira. Eki Remondegi? Beti egitena gauza berdina, azkenean lehen itzulian hautatzen dela, eta bigarren itzulian baztertu edo eliminatu, eta batzutan batasunik egiten ez denean zuk januzten bezala hautesleek erabakia aldatzen dute, baina beste kasu batutan alderantziz, fusioak gertatzen direlarik ere, horrek ez du ondorioztatzen, batura bat izan dela, eta judienez hori da Baionan ikusiko duguna adibidez, hor baginuen duda hori, zer gertaziteken bigarren itzulian, lehen itzuliko emaitzak hartuz ezkejaren bozkak kasik 1000 gehiagokoak ziren, baina belduja aktibatu du etxegaraik aste batez, eta badirudi batetik funtsean aintzineko batzuetan abertzaleek etxetori emana izan ez zioten gisa berean etxetoren aldeko eta intsumituek ez ziotela iriarti bozka eman, eta horrez gainera etxegaraik lortu dela bai abstentzioa, bai Eskoin Mutujaren bozka bat bere ganatzen ere, eta horrekin iriarti aintzina haundia hartzen, bere hauzapezgoa txikia izaiteko. Beraz, itzuli batetik bestela gauzak hainitza aldatu daitezke bozka aldetik, eta beti ez dira fusio eta aliantzak garaipenerako garaipenak hartzen duten aliantzak izaiten. Bai, hor nik hor bat egingo nuke finean Eskuin Muturra egondalako bigarren itzulean Baionan, eta horiz da detaile txiki bat, lehen eguztik aipatu du, nola bete txegaraik, bilatu ditula bozka hoiek, eta neurri batean nik esango nuke boto emaile hoiek bai, edo xuritu ditu, edo ardurarik gabe utzi ditu, ez? Nola baita esateko etorri nire gana, ez? Uste dute politikoki horre pizu handia daukala, eta garaipena lortu arren, kontutan izan beharko genuke horrek ze suposatzen duen legealdi baten dako, edo ease esi nola baita lurrera botatzen duen, ez? Eren finean, Eskuin Muturraren normalizazioak kostu bat izaten du panorama politiko batean, eta Euskal Herrian zorionez pisu gutxi dauka Eskuin Muturra, baina Baionan ja lortu du, hozka bat, eta normalizatzen baldin bada autu hori, uste dut egoera, bestelako egoeran egongo garela, eta larria nire irudikotz. Eta gero, lehen itzuliaren bukaeran aipatu ginoen, naiz eta bi zerrendek aliantza egin, ea lehen itzulian Etxetoren eta Pereiraren alde bozkatu zuten hautesle guztiek abertzale baten alde bozkatuko zuten. Eta horrik ikusi da, segurazki, hor boto batzuk galdu egin direla, eta horrek erakusten du, azkenean badirela diferentzia ideologikoak ere bai, Etxetok eta Pereirak ezker jakobino bat ere ordezkatzen dute, eta berein hautesleguaren zati batek, ez du nahi denez, begi honez ikusten, abertzale bat, Baionako alkate izatea, eta uste dut hori ere aintzat hartu beharreko fenomeno bat dela, batez ere etorkizunari begira. Alderantziz bezala. Hori da. Arantxa, idieder, emaitza batzu ari dira sartzen, purkia? Bai, badirudi Donibane loitzunen erabakia hartu dutela, Donibandarrek sorpresa guti, Jean-François Irigoyen beraz hauzapez izango dela, bozken 157 kakotxlarogeita 19 bildu baititu, eta bigarren Manuel de Larraren zerrenda, bozen 127 kakotxlarogeita 12 eta Pascal
Pascal Lafiten zerrenda beraz hirugarren gertzen da ere beraz lehen itzulian bezala. Bozen 24 behatzirekin aldiuntan. Remontada argigarririk ez da, izan Donibane Loitzunen beraz. Eginen dugu lotura bat aldiuntan beskoitzerekin, eta beskoitzera joanen gira, olatz idoate zurekin astirion. Olatz, ze berri da beskoitzen? Bai, gauan guzieri, bai, astirion guzieri, remontada harik ere ez beskoitzan iduriz, baina kondaketa ez da horreino bururatua. Justu zifre batzu emaiteko, egan behar da bozkazale kopuru berdina dela bigarren itzulian, horretara 1681, baina bitxikeri gisa, ez dira pertsona berak izan ere bat gehitu baita eta bat joan baita, gertatzen alda adibidez, bi itzulien artean, gazte batek 18 urte egiten baditu, justu bigarren itzulia, lehen itzulia eta gero, bozka dezakela bigarren itzulian, eta gerta daiteke bat ere joaitea, hiltzen delako, edo beste leku batera bozkatzera joiten delako, hasteko kopuru berdina da, eta gutxi gora bera, 160 bozkatu du beskoitzen. Egan bezala, lehen itzulian, beraz Pascal Joku gaurko azapezak eraman zuen gehiengoa, ez osoa, baina antxu, 57 unekoarekin, bigarren Katrin Errekar izan zen, 56 eta hirugarren Ateo Salomon 83 eta iduri luke tendentzia horrek segituko duela. Naiz eta ez den oraindik kondaketa bukatua, baina lehen bozka eranen dut buratua da, eta pixka bat eranen dut sifre horiek azteko zeur joku hauzapez izanen dela. Aintzina baitu, kasik doblea baitu, bigarrena izanen da Errekar eta hirugarren Ateo Salomon. Orain justu ikusi gara, zonbateko kopuruetan, hots zonbat autetxi izanen duten kontseiluan, baina zeur erraiten alduguna jadanik, naiz ez da, ez den ofiziala, goitatuko dugu bukaera arte, baina erraiten aldugu Pascal Joku izango dela beskoitzeko hauzapeza berriz ere. Ederki, esker, olatz idoate berri horiek emanik beskoitzetik, Arantxa Idieder, emaitzak badituzu aldiuntan, azkainetik? Hori da, azkaineko emaitzak ere baditugu eta beraz... Behin betikoak dira? Bai. Egia da tendentziak emaiten ditugu orain arte, baina bai. Hau Benedikt Luberria garen zerrenda, beraz garaile ateratzen dela, bozen 152 kakotx zazpirekin, bigarren Elorri Manterolarena, bozen 128 kakotx amasei eta Jean-Louis Laduche, beraz gibilan gelditzen da, bozen 119 kakotx batekin. Ara, emaitza behin betikoa dela, beraz, azkainen, komentatzeko parada izanen dugu. Sajisago, kanborat egiten dugu aldiuntan jauzia, kameralari lanetan Beñat Durruti eta kazetaria Antion Castorreo, astirion Antion Castorreo, zer kondatzen aldaukuzu kanbotik? Egan bezala, kanbongira, hemen mementuan giroa aski lasaia da, badu ordu bat apepresetxeak direla bulegoa, kondaketa hasia da, pentsatzeko da joan den hastian bezala erritarrak urbilduko direla, mementuan jutan bat dira bilduak hemen herriko etxean, biztan da peio etxeleku Christian Devez eta argitxuri erturruti jadanik urbildiak dira, parte hartziari dagokionez, joan den hastian euneko jutan bostekoa izan zen kasik, eta erritar batek errantzaukungo izan jende frango urbildu zela, untan iduriluke ein berekoa dela, herriko etxeko bulegoan adibidez euneko jutanoita 6 ekoa da, eta gure informazioen arabera, orotara jutanoi bat boz gehiago ditaizke kanbon, joan den hasteko emaitzak ikusi ze iduriluke peio etxeleku eta Christian Devezen artean jokatuko dela gaurkoa, eta lehen estimazioen arabera, peio etxeleku da aintzinean, bozen euneko 45 ingururekin, bigarren Christian Devez euneko 34 kilan, eta irugarren argitxu erturruti, euneko 25 kilan apepres, ala zer diren lehen estimazioak, lehen emaitzak, azken bozak aidira guai kondatzen, ikusiko ondoko oren erdian, nola bururatuko den afera hemen kanbon. Milesker, Antion Castorreo ginen gira zure ganat sajisago berdin jardokitze batzuekin ere, ekirrimundegi, kanboaz zer egan? Lehen itzuliko emaitzak konfirmatzen dira, lehen iguzkik jaiten zuen bezala, funtsean etxelekuk lortu du aldaketaren eta
behar bada, ara, erresponsabilitatearen irudi hori transmititzen kanboak hainitzi. Ez dantzi behar kanboko soziologia zer den, Vincent Bruck ze emaitza ateratzen zituen, funtsean 2020koa ez da istripu bat izan, baina kasikola ejan genezake, parte hartzea biziki apala izan zen, eta lortu zuten kanbon aldaketan aizuten batzuen bozka bere ganatzen ezkerreko abertzaleek, baina funtsean 2014ko emaitzak begiratzen bali maitugu, biziki antzekoak dira, urten izan direnekin abertzaleak gelditzen dira berdin, eta Vincent Bruren emaitzak bitan zatitzen bali maitugu, Devezenak eta Etxelekurenak atxemaiten ditugu lehen itzulian. Beraz, ez da biziki egigegia. Lehen jardukitze bat badugu, azkaine alderat joanen gira, kameran Ainoa Etxenike eta kazetari lanetan Xalbat Altzu garai, Astirion Xalbat eta Astirion garaileari ere bai, Benedikt Lubegiagari. Bai. Bigarren itzuliko emaitzak hemen karrikaratu dituzte azkainan, eta Lubegiagaren zerrendak irabazi du lehen atera baita bozen euneko 22 kakotx 73rekin. Bigarren posizioan Elogi Manterolaren lista bozen euneko 28 kakotx 16rekin. Eta hirugarren Jean-Louis Laduchen lista euneko 19 kakotx 10rekin. Eta justuki gurekin dugu Benedikt Lubegiaga, Gabon. Gabon. Eta hauteskunde hauek irabazi dituzu, baina ikusita Elogi Manterolaren zerrendak ere emaitza aski ona egin duela, konfiantza egin diote ere emaitza Elogi Manterolari, baita Laduchi ere zentzu batean, nola lan eginen duzu oposizioarekin. Vous êtes arrivé en tête de ces élections, mais les électeurs ont fait aussi confiance à Elogi Manterola et à Jean-Louis Laduche. Comment allez-vous travailler avec l'opposition maintenant? Mais déjà vous dire que je suis très heureuse d'être arrivée en tête. Biziki pozik naizela, lehena iritsi naizelako, gero lan jende guziarekin lan eginen dut, biztan dena hori nahi dugu, eta ikusirik kanpaina untsa joan dela, ez dut ikusten zergatik ez genuken lortuko elgarrekin lan egitea. Beraz, ara, deia, altsuntan ospatuko dugu pixkat, eta gero gogoetatuko dugu nola elgarrekin lan egin. Eta zain proiektu plantan eman nahi zinuke Erriko Etxera heldu bezain laster. Quel projet aimeriez-vous mettre en place dès votre arrivée à la mairie? Comme on a beaucoup parlé d'écoute, Anitz aipatu duen bezala, entzutea, eta beraz, astapenetik egitea erritako auzoetako batzordeak eta hola bizi lagunek beren iritzia eman dezaten eta horiek entzun eta beraz entzumena landu eta komunikazioa. Mil esker. Mil esker, Xalbat Altzu garai lehen jardukitze ogendako. Eta, kasu, gibelean badituzu aujak jostetan ari direnak. Istripuak fite gertatuak dira, ez, heldu gira behiz gure platorat eta arantxai diedek badituzu emaitza batzuk partekatzeko gurekin. Azteko justu lehen olatzi duaten zuten ginuen emaitzak beraz badituzkegu, bere olatzen kondaketa da bederen, Pascal Jokuk 885 bildu dituela, errekarten zerrendak 449 eta Salamonen zerrendak 328, eta justu tendentzia bat aipatzeko Urruñatik Aitziberrek emaiten diguna, Urruñan 4 bulego jakinarazi eta denetan etxe barne aurretik dela. Eta justuki joanen gira segidan Urruñarat Aitziber Zapirain gurekin baitugu. Aitziber Zapirain, Aitor Errazkin duzula kamera lanetan. Astirion biei eta emaitzak beraz argitu dira? Bai, arratsaldeon batik, oraintxe berriki erran bezala, 4 main edo 4 bozka bulego eskaz dira jakinarazteko. Zakit, iruditan ikusten duzuen jendea iniz, justu momentu hontan sartzen ari da Herriko Etxean, etxe barne errangenezake argiki aintzinetik dela, eta Filip Aramendi orain arteko gauzapeza bigarren lekuan geldituko litzatekeela, gauza askorik aldatuko espalitz azken 4 bozka bulego horietan, orain arteko 5etan etxe barne bera baita gainetik, 1622 bozekin dago orain arte zenbatua, eta 1218rekin Aramendi eta zugu antziko ere Martin Miño 449 bozkekin dagoela, baina erran bezala
5-6 minutu barru emaitza ofizialak ukatea espero dugu. Utsa da, milesker, aitziber zapirain, zure gana jiren gira, behar da, zonbait jardukitzeren zat. Pixka bat berantago, eguzki urteaga, behar da, hor badugu gaualdiuntako albistetarik bat, beraz, Filipe Aramendi eta Bertzalek galtzen dutela, urruina, eta Sebastian Txebarnek irabaziko duela. Argi zen ikusita lehendabiziko itzuliko emaitzak zein izan ziren, Aramendi etzela posizio honean, naiz eta bigarren itzulirako triangular bat izan horrek aukera eman zezakeen, abstentzioan geratu ziren hauteslegoiek mobilizatuz gero diferentzia hori murriztea, baina ikusten ari girena da, azken finean Etxebarnek lortu duela, hirugarrena iritsi zenaren hauteslegoaren zati bat bere ganatzea, eta horrek ahalbidetzen dio diferentzia handitzea, zen lehen itzulian puntu bat, 7 diferentzia soilik bazen, eta hor badirudi diferentzia nabarmen altuago izango dela lehen da biziko bizarrenden artean. Maite, Ubidia Abertzalek irabazi zuten garaipen handi bat izan zuten 2008an Ujuinarekin, eta azkenean mandatu bat egin dute. Azkenean mandatu bat, hori da, eta historikoki zentro eta eskuina arteko oso harreman txarra izan da Urruñan, eta horrek albideratu du baitare hirugarren bide bat zabaltzea, baina hontan ezen adostasunik, ezen aliantzarik bigarren itzuliari begira, baina hortan ere bai, lehen aipatu dugun bezala, boto emailek erabakitzen duten, eta nahi dutena auzapez aldatu, erabakitzen duten horren bozkatu, eta hori ematen du hori gertatuko dela Urruñan. Eta egia da, oin dela 6 urte, nola bai Lapurdi hegoaldean oso emaitza politar lortu zuten abertzaleek, ziburu hor manteindu da, lista zabal batekin ere bai, badago hor biriatu ere, Endaian emaitzak ematen du onak izango direla baitare, baina Urruñak galtzen baldin badute, dudarik gabe, galera bada simbolikoa, politikoa, eta bueno, bere irakurketak egin barko dire, horren inguruan baitare, ez da? Eki Gemundegi? Bai, eta nik ustut irakurketak egiteko importantea dela emaitzak begiratza eta emaitzen bilakaera. 2008ko bozkekin konparatzen balin baditugu aurtengo lehen itzuliko emaitzak, lehen itzuliari begira, da bozka emendatze bat izan zuela Aramendik, aldiz bigarren itzulieko emaitzei begiratzen badiegu, hauzapez bilakarazi zuten emaitzei begiratzen badiegu, hor aldiz bozka galera bat badu. Behoita mar bat bozka gutxiago ditu, duela 6 urteko bigarren itzulia baino. Eta funtsan begiratzen balin badugu aurtengo lehen itzuliko emaitza, da duela 12 urte, 2014ko hauteskundeetan, bigarren itzulian Aramendik izan zuen emaitza berdina, bi bozkaren diferentziarekin, 1935 lortu ditu aurtengo lehen itzulian, eta 1933 lortu zituen duela 12 urte beraz. Funtsean ikusten da, bere oinahi politiko hortan gelditu dela Aramendi. Duela 6 urte ilusio bat sortu zuen eta egitarri konfiantza egin zioten hauzapez bilakatzeko, badirudi konfiantza hori begestea ez duela lortu 6 urte hauetan, eta bere kudeak eta zigortuna izan dutela, funtsean Etxebarnek 8 bozka gehiago lortu dituelako duela 6 urte baino. Eguzki urteaga labur, gero jonaen baira Baionara? Bai, gogoratu behar da, duela 6 urte Aramendik irabazi zuelarik, irabazi zuen triangular bat izan zelako. Alegia, abertzaletasunak ez du inoiz gehiengo osatu Urruñan soziologikoki beti zentro eskuina nagusi izan baita. Beraz, hor naiz eta triangular egoera bat errepikatu den, ikusi den, boto baliagarriaren logika kontutan hartuz, eta agian bere kudeaketaren inguruko zalantza batzuk izan baitira ere, bere hauteslegu propioaren baitan, horrek esplikatu dezakela, zergatik, bigarren itzulian, hor diferentziak segurazki handiagoak diren lehen itzuliarekin konparatuta. Ara, Urruñaren zat, joanen gira Baiona alderat, intza ahi eta joera batzu badituzu? Bai, hori da, atxalde beraz joerak besterik ez dira, argi izan dadila, oraindik dena ez da kontatua, eta 23 bozka bulego genituzke kontatuak 30 gain, eta momentuz agertzen dena da San Joan Etxegarai aitzinean dela 49rekin, eta Iriart bigarren litzateke, beraz 42rekin, Lezeliek ukango luke 8 horiek, beraz momentuz ditugun tendentziak, erran bezala oraindik bozka bulegoetako beraz emaitzak
herrikoetxerat iristen ari dira, oraindik ez dira denak hemen bilduak, baina tendentziak emango luke, beraz momentuz etxegarai aitzinean dela, hori da Baionatik erran dezakeguna. Miresker, intza Arrieta, Arantxa Idieder badituzu informazio batzuk bokaletik, naski? Bai, ordon bulego baten bozketaren ondotik, emaitza ala ere adirazgarri batzu, lehen ateratzen baita Mathieu Hornen zerrenda, bozen euneko 29,6 lehen itzulean 28 zelarik, bigarren beraz gibelean euneko 32,8 Gi Boulangeren zerrenda, eta hirugarren pasatzen da Francis Gonzalezen zerrenda, eta laugarren Helen Etxenike, beraz Gonzalezek euneko 17 eta 11 Etxenikeren zatramezala boska bulego bakar bat, kondatu dutela bokalen. Miresker, Arantxa. Hor bozkatu dute, berdin, lehen itzulean bezala, kolegio hortan bederen, gero ikusi bar dugu zegertatu den. Hor, fidelitatea, Hor fidelitate bat batzegoen. Bai, hori da. Eki egemundegi behar Baionari buruz, ez dira bukatuak, kondaketak, bulego batzu falta dira bino, baina joera ari da argitzen etxegarairen alde. Bai, intzak jaiten zuen bezala, eta hori da ere guri bozka bulegoetatik elu zaigun informazioa, badirudi etxegaraik bere parioa lortu dela bigarren itzuliari begira, eta lehen itzulian baino mila bosteun bozka gehiago lortuko lituzkeela, guri iritsizezkigun informazioan arabera, iriartek beheun bat gutxiago, teleziliek 400 bat gutxiago. Beraz, lehen iguzkik jaiten zuenetik, hor argiki segujenik etxeturen bozkatzaile batzuek iriarte ez diote konfiantza egina izan. Ez da lortu ezkejaren bata sunojek sohletzaken ilusiotik abstentzio bat aktibatzen alderantzizkoa baizik, etxegaraik bere ganatu duela, fusio aliantza horren aintzinean, kontra bozka bat, hauzapez izaiten segitzeko. Iguzki urteaga, nola irakurtzen duzu? Konparatzen baditugu portzentaietan lehen itzulian eta bigarren itzulian ze emaitza lortu duten, etxegaraik ikusten da azkenean 42tik 49 pasatzen da, 7 puntu irabazten ditu, ezkerrak lehen 47 zituen, hor 42 izango lituzke, alegia 5 puntu galdu, eta eskumuturrak 2 puntu galduko lituzke, hor ikusten dugu dinamikak nola eman diren, eta ikusten da azkenean etxegaraik lortu duela eskumuturreko botoen zati bat bere ganatzea, eta horrez gain, abstentzioan geratu ziren hautesle batzuk ere bere ganatzea. Ikusiko dugu, bukaerako emaitzekin, behin betiko emaitzekin, hori ala den, hasteko joera aski argia da. Joanen gira maulerat, bainat lagurri, zurekin baituzu, hauzapez postuan errepikatuko duen. Louis Labado, komunista. Bai, gaihun berrize horroer, Louis Labado, hauzapez haikiniz. Louis Labado, gaihun, bonsoir. Bonsoir. Alors, un mot sur les résultats de ce soir. Isbat gaurko emaitzaz. Botzik agertzen zide. Vous êtes satisfait, j'imagine? Tout à fait, ça fait chaud au cœur. Biztan dena, alare bihotza berotzen du, 6 urteren ondotik, pixkat zaila izan betzen kargu aldia, zera alde oso txipiarekin 2008an, hor alde handiago da, gure aurkariekin, eta bon, beraz bai ez da... Et je remercie Eta eskartzen ditut zinez, zerrendakideak eta sustengu taldea eta denek sustatuko gaituzten guziak biziki konteniz, biziki kontent, pozik eta bihar pausago egun bat hartuko dut eta gero lanean hasiko naiz. Aurtengo, biztan dena. 7 urtetarako, bai 7 urtetarako, genekian, eta errealitateari aurri egin diogu eta jendeak egan digu segitzeko eta beraz segitzen dugu. Miresker, bainat lagurri, beraz, Louis Labado mauleko hauzapez izanen denarekin, behiz ere, 2008an irabazi ondoan, 2008an behiz irabazten duela maite ubirira, Louis Labado hauzapez zaharrena edo adina handikoena, ez dakit nola izan behar den politiko inkorrektu. Bai. Zantzegun medikoak esan ziola formantzeola. Bai, eta erakusten du. Eta erakutsi du. Ba, eta 2008an, ez dakit bitxikeri bat ematen zuela, emaitza ez dela
paisaia politikoarekin ez daterrelako bat, ez? Edo paisaia orokorrekin, pues baieztatu da hontan, eta egia da, eta hori aitortu inbartzaio, legealdia ez dela bat ere erresa izan, hau da, kudeaketan komplikazioak izan ditu, hor dago finantza arazo oso larria herriko etxean, baina ez du ematen boto emailek berari ardura egotzi diotela horren inguruan, ez? Agian begiratzen dute etxe beste kutzitako arrasto horri, baina irabazia eta tarria gaina. Izaren dugu behiz emaitza horien aipatzeko parada pixkat berantago, baina badugu jardokitze bat aliuntan beskoitzerat joanen gira. Pascal Joku behiz hauzapez izanen baita, 6 urteren zat, ezakigu. Olatz idoate, beraz, Pascal Jokurekin zira? Hori da, bai, eta bera da garaile uneko 52,0 beraz bera izanen da hauzapeza ondoko egunetan, eta gure ondoan dugu Pascal Joku goresbenak, lehenik, lehen itzulian antxogina zen, orain egina da, le premier tour c'était presque fait, ça y est, c'est fait, il y a la pression qui redescend un petit peu. Oui, tout à fait, la pression redescend. Presioa tipitzen da. Egia da, zera oso kargualdi laborek zangilula, ogoi hilabetetakoa, eta taldea oso kien gaiatu da ogoi hilabetetan, eta kampainan ere bai, beraz, merezitua da, emaitza, proiektu batzuk gauzatu ahal izan ditugu, ala nola ikastola, eta beste proiektu batzuk, bizki demora laburrean, taldea oso ongien gaiatu baita, eta beraz, bizki konten izni taldearen dako, lehen iristeagatik, eta gainera bigarren itzulian, naiz eta kanpaina iduritzen zait, pena dute, azkena haste horren ondarrean hor, baina hautesleek gehiengoa eman digute, emneko 52, eta berez biziki konteniz, eta talde eskertzen dut. Kideekin, zoriontzen denak, c'est vrai qu'on vous a vu avec vos colistiers en train de vous féliciter, c'était important, hein? Oui, non, parce qu'on a... C'est pas moi à titre personnel. Enaiz ni, bakarrik, eta personalaki talde osoa da, eta gogor lan egin dugu, goi hilabetetan, kanpaina hori zaila izan da, eta beraz, atez ate ibili gira, bilkura publikoak egin ditugu, gure proiektuak esplikatu ditugu, hartu ditugun erabakiak, eta lan horrek emaitzak eman ditu. On va dire qu'après ce course, enfin, un petit peu de tranquillité, avec le dossier Ikastola, ça y est, qui est bien envisagé en tout cas, ça va faire du bien un petit peu, c'est peut-être ça le moment maître maintenant de la tranquillité arriskuz, beskoitzen orain lasaitasuna behar da, azken hilabete hauek aski izan dira aski komplikatuak orain lasaitasuna behar da. Oui, non, c'est stabilité, parce que notre maître mot, konten gira, eta gure hitz nagusia zen entzumena, elkartzea eta entzutea, eta ogoi hilabetez eman dugu, obratu dugu, eta jendean hitzekin elkartu gira, eta beraz, biziki kontenti zaiten algira, jendeak erantzun digu, eta hola segituko dugu, bide horretan, espiritu horrekin lan egiten, eta bizten dena, bai, epe luzeagoa izanen dugu, baikoan, ogoi hilabete baina gehiago, eta egia da, erriko lanetan beti demora aniz behar dela proiektuak muntatzeko. Lehentasunezko proiektuak, à partir de demain, on commence à travailler. Quels sont les projets qui vont être là au premier rang? Lehen lehoan deia aurrekontua bozkatzea, apirilean ondarreko, eta gero lehen proiektua da berriz, okindegi bat plantan ematea, berriz, etxi baitzen, eta beraz, dosier hori lantzena hasi gira, eta hori gauzatzera entxatuko gira, albezain lastar, eta alba dugu beste saltegi batzuk ireki ere, eta gero etxe bizitzaren lekua ere, hortan ere lan egiten dugu. Eta milesker... Entzuten genituen markatu bat, justu erraiteko errekarrek 3 hautetxe izango dituela, eta Teo Salamonek 2 kontseiluan. Milesker, Olatz, idoate, osatua dela, beraz, beskoitzeko erriko etxea goazen orain endaiarat koldo nausia han baitzaitugu, eta kameralari lanetan Lizar Elespuru duzula koldo nausia gauan?
Gabon bai, hemen Hendaiako Herrikoetxe atarian, jendea biltzen ari da hemen, hain justu, arratsaldeko azken ordu betean, jende andana bat izan da hemen, bozkak nola zenbatzen zituzten ikusteko, baina modu baten zein bestean aipatzen ari ginen, txaldeko lehen maien zenbaketaren tendentzia baieztatu egin dela, gutxi gora bera, doala astebeteko emaitza beretsuak eman direla zenbait aldaketekin, Herrikoetxeko azken maila zenbatzen ari ziren, hemen kamera aurrean jarri naizelarik, badirudi amaitu dela, baina ez du emaitza gehiegi aldatuko. Izan ere, Hendaia Elgarrekin, kotxe zenarrok 154 inguru eginen du, Hendaia Biltzenek 2 puntu gora, 132, eta Vibrandai badirudi pixkat desmobilizatu egin dela bere bozka, 123 apalduz, joan den igandarekin alderatuta, 3 puntu gutxiago. Gogoan hartuta, parte hartzeak puntu bat gora egin duela, ala ere abstentzio nabarmena, 152koa Hendaian gaurkoan ere, eta hain justu, joan den igandean 4.508 Hendaiar ziren, bozkatu ez zutenak, horiek mobilizatzen saiatu bira hautagai batzuk eta besteak aste osoan zehar, auzoz auzo eta etxez etxe ere, baina, aipatu beharra dugu, 70, 100 bat bozka gehiago besterik ez direla bildu atxalde honetan. Erran bezala, jendea biltzen ari da, dagoeneko nire aitzinean, nire gibelean hemen Herrikoetxean, ez dakigu ospatzera edo nola, baina badirudi azken emaitzak hortxe direla, esandakoa, oraindik ere baieztatu behar da hemen Herrikoetxeko azken emaitzek zer dioten, baina Hendaia Elgarrekin, kotxe zenarrok, irabazi bituela, hauteskunde hauek, bigarren itzulian 154 batekin, oroitarazi beharra dago, nola nahi ere, agintaldi hontan oposizio nagusia zen Hendaia aitzinarekin bat eginik zetorrela hauteskunde hauetara, eta duela 6 urte, 2008an, 176 egin zutela bien artean. Joan den igandean 152 egin zuten, 2 puntu gehiago, Hendaia Biltzenek ere 2 puntu igo ditu, beraz, abantaila bere horretan mantendu bela, eta atzean, gibelean geratu bena, aldiz, esan bezala eta gizkan pokoto, eskuindarra izan da, zertxo bait, apaldu dituela bere emaitzak, aipatzen zigutenez, bereziki, Hendaiako ondartza auzoan, hor omen zuen, bozka gehien bildu, joan den igandean, eta hor sumatu du hain justu berakada. Gainerakoan, aipatu beharra dugu, zenbait auzotan, Hendaia Biltzen eta kotxe zenarroren zerrenda oso parezkatua joan direla, aldiz, beste zenbaitzuetan, aldea nabarmena izan dela. Modu batean zein bestean orain sartuko gira, Herrikoetxera, eta saiatuko gara, hautagai batzuekin eta besteekin, lehen balorazioak egiten, eta azken datu eta emaitza zehatzak biltzen ere, Herrikoetxeko mailak behin zenbatuta. Mila esker, Koldo Nausia, beraz, igurikatko ditugu, eiardukitze horiek eta Hendaiatik maulerat eginen dugu jauzia, beste eiardukitze bat baitugu, bainat lagurri, beste bainat batekin zira, bainat elkegaraiekin? Bainat elkegaraiekin izordin gaihun horar, gaihun bainat? Gaihun. Ordean analiza txipi bat egun agitu denaz, ikusi diagu jauzi eder bat egin duziela, mena ez duk aski izan. Galdu dugu, beste behin, mena galdu dugu, mena emaitza askiruna duk, euneko 35, bildu ditugu 630 bot, ez ginezun sekulan egin olako emaitza. Eta mi bat lotxa uken dut, kampaina hortan bigarren itzuliaekin, arrisku bat hartu dut. Guk badugu esker zerrenda bat, zerrenda eskertiar bat, ni abertzale eskertiar, EH-baiko kide, eta jurnuk beste zerrenda batekin mintzatzia, sans etiket zuzun, baganakizun amini bat eskun aldean zela, nik banakizun, uste nizun bazela joz palau pertsona eta posible zela behar bada lan egin ekin. Ez errandi eta geho ondoko egunetan sortu di trakt bat, amini bat eskor, oso eskor, kambiamen handi bat ikusi duk eta ohartu gutut ez zela uste gunin zerrenda, bus zena. Eta hor, bardin bazen arrisku bat, gue lehen itzuliko bozkazale parte baten galtzia. Hoizen ami bate arriskia, eta
hortako, konten duzu. Jakutsi dugu, eskertiak gututzu, eta lan egiten dugu, sozial arloan, ez dakit justizia fiskala entako, ebai ekonomia entako, aldugu lan egiten bestekin. Bai euska aintzinin ezartzen dugu ebai, eta mena ala ere lan egiten dugu bestekin, eta hoi zen enemizia uste dut, hoi importanta dela berriziki maulen, oso borroka eta nuztenka erra bat jenten hartin, politikaekin, eta guk nahi dugu beti subizun baita eraiki, eta ez da aija. Goe programa, goe ideiak ez ditugu galtzen, nahi dugu akontraioz, nahi dugu partekatu. Ontsa eskerrik handiz bainat, eta hortaziko diagu laukide izanen zidela oaikuan kuntsein, eta oai hartino bigazin delaik, ordin horrek heltu bada permetitzuko dik dinamika baten begiatzia. Eskerrik handiz bainat eta gaihun. Mil esker, bainat lagurri jardokitze horrentzat, beraz, bainat elke garaik atxiko duela oposizioko buruzagitza eta lau autetxirekin aldiuntan. Arantxa, idieder, badituzu emaitzak alde batetik arbonakoak? Hasteko Guillaume Fourke beraz eta bere zerrenda direla garaile eta beraz bera izango dela hauzapez 812 boz bildu ditu eta 629 aldiz Beñat Arlak eta bestalde ere oroitaraziko nuke Donibane Loitzuneko emaitzak zoin diren, hori izango baitu gondoko aipagaia, Jean-François Irigoyen beraz hauzapez berriz hautatua izan dela, bozen euneko kasik 28rekin eta bigarren atera dela Manuel de la Garen zerrenda, bozen euneko 28rekin kasik eta Pascal Lafiten zerrendak euneko 24. Donibane Loitzune janduzun bezala orain aipatuko duguna, jardokitze bat baitugu, hauzapez jaunarena, Jean-François Irigoyenekin baitzira, Esteban Bastien-Ager. Monsieur Jean-François Irigoyen, bonsoir. Vous avez été réélu donc pour un nouveau mandat avec plus de 48% des voix. Est-ce qu'on pourrait d'abord avoir une petite réaction? Eh bien, écoutez, d'abord, je suis content. Je crois qu'on a fait un très bon travail lan handia egin baitugu nire talde osoarekin, talde berritua, terrenoan ibili dena, bizilagun guzien ikustera joan dena, beraz, pentsatzen posten algirela, maitza horiek ikusirik. Donc par rapport aux élections municipales de 2020, vous étiez passé au premier tour. Vous vous rapprochez certes des 50%, mais vous êtes un petit peu à peine en dessous. Est-ce que vous avez une réaction par rapport à ça? Est-ce que peut-être ça sera quelque chose que vous prendrez un petit peu plus en compte dans ce mandat-ci? Alors c'est sûr que après 2020, on était quand même dans des conditions baldintza bereziak ziren, COVID-a bazen, abstentzio handia izan zen, eta gauzak aldatu dira. Baina, biztan dena, hor 1000 eta berreun edo 1300 boz gehiago bitzen ditut 2008rekin konparatuz, ez pentsatzen dute maitza hona dela, naiz eta nire aurkari batzuetarik kontrako erraitan badu ere. Berak hiru puntu baizik ez ditu irabazi, beraz ez da biziki handia. Où est-ce que vous voulez centrer ce mandat? Mais je l'ai dit dans la campagne. Kanpaina osoan, kargualdi hori, urbiltasuna, biziaren kalitatea, espaloiak, bideak, eta biztan dena beste proiektu batzu, baina ono ikertzen ari dinena. Parfait. Merci beaucoup, monsieur Jean-François Irigoyen, pour avoir été avec nous. Mil esker. Mil esker. Jean-François Irigoyen, beraz, Donibane Loitzunen hauzapez segituko duena, Esteban Bastierekin mintzozena. Maite Ubiria, Jean-François Irigoyen sorpresari gabe, Donibane Loitzunen. Sorpresa zen bigarren itzuli bat izaitea, hori azpimarratu zinan, jaten aldean. Sorpresa zen bigarren itzulian izaitea, ez? Eta, gero begiratzen baldin bada historikoa, ezagutu duguna eskuina Donibane Loitzunen eta oain dana Donibane Loitzunen, ez da berdina, eta egonda igatze prozesu
prozesu bat oso nabarmena 2014 geroztikan hor dagola, ez? Baina lata guziz ere, nik uste garaipen erresa lortu du, ez? Eguzki urteaga Donibane Loitzune edo beste egi bat nahi baduzu aipatu ere? Bai, ikusita lehen da biziko itzuliko emaitzak zein ziren, hor ikusten da 3 kandidatuek evoluzio batzuk ezagutzen dituztela, baina dezima batzuetakoak dira, beraz ez da aldaketa nagusirik, baina soziologikoki argi dena da, gogoratu behar da, Delaga lehen Irigoyenen zerrendakidea zela, eta orduan tendentzia politiko antzeko ordezkatzen dutela, zentro eskubia eta eskubiaren artean kokatzen da, eta aldiz hor, alternatiba nagusia abertzalek osatzen dute, ia laurden bat eskuratuz, historikoki abertzaletasunak badu implantazio bat oso nabaria izan dena Donibane Loitzunen. Eta gero, Mauleko datuei erreparatuz gero, ikusten duguna da Labadok 3 puntu irabazten ditu, Elkegaraik 6 puntu irabazten ditu, eta gero 3. iritsi denak hor 8 puntu galtzen ditu. Eta gero, lehen itzulian Labado eta Elkegaraien arteko diferentzia 5 puntukoa zen, hor 12 puntura jaisten da. Oso zaila zen, azken finean, triangular batean, aldaketa oso nabariak izan zitezen, hor 3 puntu jaisten da, baina diferentziala eta guztiz ere horrendik ere 12 puntukoa da lehen 2 kandidatuen artean. Horiek dira segituko duten auzapezak aldaketa bat izan den leku batera goazen orain. Bokalerat joanen gira, Iker Lagrenad zurekin badituzu alde batitik emaitzak eta zerrenda irabazleko kide bat gauan Iker Lagrenad. Bai, gauan ez ditugu oraindik emaitza ofizialak hemen Bukaren, baina tendentzia bat badugu. Zenta informazioak ateratu dira beste bozka gunetatik, eta beraz Matxorneko zerrenda lehena ateratuko da, seguraski, eta Guy Boulangeko zerrenda bigarrena, Francis González gau arte hauzapeza dena hirugarrena ateratuko da, eta azkenik, Helen Etxenik, laugarrena. Beraz, hemen dugu Gabi Mueska, Matxorneko Vivonbukoeko zerrendan zira. Zer da, zure lehen impresioa? Bistanda plazeraz, eta lan anitz egin dugu azken urteuntan, eta uartzea azkenian herriko jendea guri konfiantza egiten duela, gauza biziki importantea da, eta normalki biarritik aldaketa importantea izanen da Bokaleko herrian, eta lan anitz eginen dugu helduden aste eta hilabetetan eta urtetan, eta nahia gure alde da, eta gure taldean badira jende biziki diferenteak, denetarik bada, baina denak ezkerreko jendea, eta nahi dutena absolutuki kriston aldaketa egin gure herrian, Bokalen. Eta zer izanen dira zuen lehentasunak? Usten dut Mathieu hori erraten, zeta bera izanen da gure alkatea, eta badakit badituela ideia biziki azkarrak, ezkerreko ideia ederrak, eta baina bera du erranen publikoki ze izanen diren lehentasunak berarentzat eta guretzat. Mila esker Gabi Mueska, eta berriz esaten du, ez dira emaitza ofizialak, baina tendentzia bat da. Mila esker, Iker Lagrenad Gabi Mueskarekin, zerrenda irabazleko Gabi Mueska. Mathieu Horn da garaile Bokalen, Maite Ubidia, aldaketa bat, Francis González. Erriko etxetik kanpo, edo azteko, etxera, hauzapez eserlekutik azteko, kanpo. Bai, hori da, ez, hor dago sorpresa izan zen, nik uste lehenengo itzulean ere bai, ez, eta, hor ikusten da, zerrenda zabala osatu dala, zerrenda herritarra, tendentzia ezberdinetakoak, Bokalen, eta Bokalen sartu da, pixkat aldaketaren eremuan, ez, eta horrekin kontatu beharko dugu. Nik uste dut, hau dela behar bada gaualdian. Gaueko albiste... Sorpresa, eta inbatean ezkerreko abertzale entzat ere, decepzio guzien gainetik fiskat posteko aukera, lehen aldiz, abertzale batzu bahne dituen zerrenda bat, izanen delako Bokaleko egiko etxea bere gain hartuko duena, eta Francis González irugarren izaitea bigarren itzulian ere, bada
bada zinez sorpresa bat, lehen itzulitik, egan nahi du galera bat ukanduela, beraz, biziki interesgarria bokaleko aldaketa, azken urteetan Baionatik eta jendea iniz joan da bokalera bizitzera, besteak beste etxibizitaren presioa palagoa delako bertan, eta Baionan ezin zutelako bizi, funtsan, behar da hori iguzkik hobeki aztertuko du, baina Baiona galtzen dituen ezkerreko bozka batzu, bokale rekuperatzen ari da azken urte hauetan. Eguzki urteaga, bai? Bokale historikoki izan da langile herri bat, non alderdi komunista oso indartsua izan den, eta hor abertzaleek implantazioari lortzea eta alkatetza lortzea oso esanguratsua da. Bai. Joanen gira aldiuntan Arbonarat hauzapez izanen baita aldiuntan Furke jauna, aizpea abrisketa hauzapez behiarekin zira? Bai, hemen dut, hemen ondoan, beraz... Guillaume Fourquek irabazitu hauteskundeak 56arekin, eta hemen da herri guztia. Bai, entzuten hau zuen? Bai, atxalde bai, aizpea brisketa, barkatu, galdu dut zure interbentzioaren astapena Fourke jaunarekin zira hori da? Bai, Guillaume Fourquetekin hemen naiz, beraz hauzapez berria, 56 pasatxu ukandu, bozka ukandu, eta herri guzia hemen da, beraz, ondoan dut. Beraz, Guillaume Fourque hauteskundak irabazi dituzu, herriaren aintzinan mintzatu zira, aipatu duzu elkarlana eta beinatarlanen zerrendarekin 55 atera baitu eta herria ordezkatzen baitu, elkarlana aipatu duzu, donc Guillaume Fourque, vous avez gagné ces élections, vous avez pris la parole devant les Arbonards et vous avez fait remarquer que l'autre moitié des Arbonards a voté pour Beñatarla et que vous comptez tenir compte de ce résultat. Oui, bien sûr, il faut tenir compte de ce résultat parce que hartu behar dela emaitza hori, zenta garaipen bat, naiz eta, ara, 15 kontseilari ditugu eta bestek lau, alare, hemeneko 45 egiten dute herrian, eta ikusirik gure programak, zera bat bestearen elkartzen direla, aski komunak dira, demokrazia parte hartzaile eta beste, eta eskua luzatzen diot, Beñatarlari, elgarrekin lan egin ahal izan dezagun. Hori da, NSD beruena. A insisté sur le fait qu'il a dit, je cite, de la mémoire, et il parle de 2014, de 2020, donc il n'est pas sûr d'arriver à pouvoir collaborer avec vous dans les prochaines années. Comment vous voyez cette relation? Je la vois tout simplement dans le fait qu'il faut plutôt avancer. Ikusten dut, aintzina joan behar dela, aintzina buruz begiratu behar dela eta ez gibrera, Arbonak aintzinatu behar du, eta beraz, eta molde agorrean, mintzatuz, gure Arbonarrak fier izanen dira bere autetxiez, beraz guk aintzina begiratuko dugu, baditugu lan batzuk egiteko, biztan dela petioak egin direla, baina bai Arbonarrek bozkatu dute lasaitasunerako entzun behar dira, eta elkarrekin lan behar dugu. Deusetaz. Milesker aizpea abrisketa, beraz, Guillaume Fourque hauzapez behiaren, iardokitzea harturik, eta Mialok Anderearen segida hartuko duela, bere taldean izan zen garaian, eta utzi eta aldiuntan zerrenda burugisa aurkeztu. Maite Ubiria eskertuko zaitugu gurekin egonik gaualdian untan, eta utziko zaitugu. Prentsa idatziko lanak ere baitituzu egiteko. Hori bai egiteko ditu. Dena ez da telebista eta irratia. Segida hon. Biargo izeko edo, arrasuntako berantxego irakurtzeko, zukidatziak. Hori da. Izan ontsa, Maite Ubiria, ez dakit, ez dugu emaitzak gehiagorik mementoan? Bai, badut duda bat. Baduzu duda bat, nahi zuak hituenago. Bai, nahi nuke segur izan, beraz, etxiten dut zomait segundu. Laster izan behar nuke erantzun bat urruñaren zat. Segurtazazu, beraz, segurtazazu. Emaitza, eki egemundegi orain hartu aipatu ditugunetan. Orain Arbonan ginen, zuetu hortaz baduzun hitz bat erraiteko edo beste egi bat nahiago duzun komentatu? Arbonari buruz jan daiteke, egibiziki gatazkatsua izan dela azken urteetan, helen aipatu dugu behar da egekurtso bat emateko mentura
bazela litzateke lehen aldia, intzineko bost batzuetan ere izan dira egikurtsoak alde batetik zein bestetik, egikoetxeak martxan eman dituen hainbat proiekturen inguruan ere izan dira egikurtsoak, eta biziki ahemana gatazkatsua izan du ezkerko abertzalen oposizioak mialok hauzapezarekin. Furgetek ez zuen mialoken babesa, lehen itzulirako behintzat, bigarren itzulirako peinegi, beraz mialoken babesa zuen hautagaia ejetiratu zen, eta hor arkiki irabaztela Furget, ikusi beharko da, kudeaketa aldetik, zein eterainoko aldaketa ekartzen duen, mialokek bazuelako ala ere, irmotasun bat, janen dugu, erabakiak hartzeko eta kudeatzeko maneran, egian, iskanbila hundiak sortu izan dituena. Pizua zuen, Anderea, eta hauzapeza zen ere... Eta aspalditik orzena. Aspalditik orzena, eta erabaki duena ez txegitzea. Argiki berak hautatutako hautagaiak ez dukan babesik lehen itzulian, beraz. Bada hor, ala ere, aldaketa gogo bat agerian gelditu dena, ikusi beharko da, aldaketa hori zinezkoa den, edo jarripen bat den Furgeten aldetik. Eguzki urteaga, arbona baduzu zerbait aipatzekoa? Argi zen, hirugarren iritsi zena lehen itzulian retiratu zen enean, azkenean bere hauteslegoaren zatia nagusi bat berbanatuko zela, eta ikusten da Furgek 17 puntu irabazten ditu, eta Arlak 10. Uste dut, herrian bertan badiren gatazkak eta oposizioak oso nabariak direla, gaur egun eginak izan diren deklarazioak bide horretatik doaz. Benan argi dena da, politika egiteko moduak ere berplanteatu beharko dituztela, zeren gauza da lidertza indartsuak izatea, baina gero ere herrietan kapazitatea izan behar da, dialogatzeko eta adostasun batuzara iristeko, eta aurreko legealdietan ez da hori ikusi. Eta gaualdi astapenean aipatu ginoena, aipatu zigutena, behar bada errekurtso baten edo manera balitekela Arbonan, erakutsi baitute, bozka papera, bozkatzeko momentuan, ikusiko horrek, segidarik izanen duen, Arbonan, posible da, hori, ez da segidako gaia izanen, Arantxa Idieder, baduzu emaitza bat partekatzeko gurekin? Hori da, lehen erran bezala, beraz, urruñako emaitzak konfirmatuak dira, tendentziak konfirmatzen dira, gaualdiuntan aipatu ditugunak. Sebastian Etxebarne izango dela urruñako hauzapeza, bozen euneko 48, kakots 44 bildu baitu bere zerrendak, Filipe Aramendiren zerrenda, beraz, abertzaleena bigarren gelditzen da, bozen euneko 37, kakots 64 bildu baitu, eta Mino Carme Martin zerrendak, bozen euneko 13, kakots 82. Ara, joerak, beraz, bai ez datu dira, esker Arantxa Idieder, joanen gira behiz ere bokalerat, hauzapezaren sustengatzailea bai ginuen ostion entzuten Gabi Muezkal, juntan hauzapeza bera entzuten dugu, Mathieu Horne, Iker Lagrenat, zurekin gauan. Bai, berriro gauan, hemen dut Mathieu Horne, odirudiz, hauzapeza berria izanen da. Mathieu Horne, zer da zure lehen impresioa? Quelle est votre première impression ce soir? Pour l'instant, beaucoup de fierté. Arroniz, arrotasun handia, ni naizen bokalesa, hautatua izana, erri horren ordezkatzeko, arrotasun handia nire taldeari buruz, bikaina baita, abentura ikaragarri izan da guretako, eta bizki konten niz, gizonetan emazte horien zat. Eta, bai, dirudiz, Francis González, gau arte hauzapeza izanen dena, bere lekua utziko du Mathieu Horneri. Esanen dizuet, emaitza ofizialak ditudanean. Untsa, Iker Lagrenat, milesker bokaletik jardokitze hori partekaturik gurekin. Eta arte hortan, gure artera Maite Ubiliaren lekua hartu duena, beste kazetari bai, intzaiku. Hainize Butron, gabon? Gabon. Eta zukere parte hartuko duzu, beraz gure solasetan, laster urruñarat joanen gira. Zurekin, zure irakurketa eta zure azpimajak aipatu aitzin, segidan joanen gira. Urruñarat, aitziber, zapirain zureganat gabon?
Bai, gabon batxitx eta ikusentzulegoa, hemen dugu Sebastian Etxebarne, beraz Urruñako auzapez berria, 148arekin, kakotx 44 irabazia, zorionak. Mire esker zuri. Beraz, boz hainitz, Filip Aramendiren aintzinetik, ken 11 puntu bainan gehiagiot, atera dizkiozu, espero zinun? Ez dakit, ez pentsatu ginuen zerbait irabazi biztan dena, baina ez nekien nola biztanle inen dute eta nola reakzioa, reakzioa ukanen dugu, ez dakit, ez nekien, baina bizik konten naiz, bizik konten gara, pozik, biztan dena, eta lana badugu guai, Zer da lehen lana? Lehen lana, barkatu entzun, eta bere urruñarentzat joan, eta entzun, mintzatu, eta egin proiektuak berekin. Hemen ari zara Euskal Hedabidentzat, Euskarak zein leku izanen du biharko Urruñan? Bai, bestan dena, Urruña Euskara iten da denetan, gure korputza, bihotza, denetan, galetan, euskaldun da, Urruña, eta segitzen dugu bestan dena, eta eskoletan, denetan, eta hemen herriko etxean. Beraz, lehen lana entzun, mi esker, Sebastian, eta nahi duzun arte. Bai, esker. Beraz, entzun duzu, horiek bere hitzak, eta garaipen hau beraz, 148arekin eskuratu du. Mi esker, aitziber, zapirain urruñako auzapez behiaren. Iardokitzea gurerat, ekarririk. Arantxa, idieder emaitza batzuk, emaitza bat? Bai, miarritzeren emaitza badugula eta beraz Maite Garostegi ez da gehiago auzapeza izanen miarritzen Serge Blanco izango baita. Bozen 152 kasik bildu ditu, Maite Garostegi beraz bigarren galitzen da bozen 152 kakotx biarekin eta Ana Eskurraren zerrendak bozen 125 kakotx 8 bildu ditu. Ara, beraz, miarritzeko emaitzak milsker Arantxa eta hainize butron, horrekin hasiko gira, gau honekan eta bigarren gauza. Miarritzeko emaitzak bat batean ze jardokitzen, nola hartzen dituzu. Serge Blanco, beraz, izanen dela, auzapez? Lehen itzuliko emaitzak ikusirik, zuen ala ere, zen aurrikusia, segurenik Serge Blanco kartuko zuela gaina. Hala ere, bere figurak ere asko egin du hauteskunde hauetan, lehen itzuletik favorito bezala jarria zen, eta egia dena ere Arostegik ez zuela hainbeste boz beraren gana jotzeko. Bai Ana Eskurrak eta baita Serge Blanco keina zuten batuketa beste bizarrendekin, eta Arostegik ez zuen hainbeste alderik edo ez balin bazen abstentzioa. Baina hori beti oso... Orduan ez da hain narritzekoa, gero badu bere ondorioa, zen elegen, Biarritze Arostegi zen elegen ordezkari nagusi bat, eta figura bat, eta horrek baditu bere ondorioak politikoki Ipar Euskal Herri oso entzeko, eta bereziki elegen baite indarra gero eta ahulagoa agertzen zaigu gagunetan Biarritzeko emaitzekin. Eguzki urteaga miarritzeko emaitza hauetaz? Bai, ikusi zen lehen itzuliko emaitzak ezagututa, hor aliantzak izan dira elementu erabaki horrak, zeren Blankok aliantza egin du Duizozuarekin, eta gero ikusi da Ezkerrak ere Barrokekin egin duela, eta orduan batuketak suposatzen zuen jada lehen itzuleko emaitzak aintzat hartuta, Blankok 140 ingurua ukango zuela, Ezkerrak 130 ingurukoa, eta hor Arostegi ukanduen arazo handia izan da, bigarren itzulirako ez zuela aliantzarik egin, eta boto reserva oso mugatua zela, horrelat guziz ere 5 puntu terdi irabazten ditu bitzulien artean, eta horrek suposatzen du, lehen itzulian segurazki Barrukian alde bozkatu zuteren batzuk bere alde bozkatu dutela, baina diferentzia handiegia zen, eta emaitza logikoak dira ikusirik,
bai lehen itzuliko emaitzak ziren eta ze aliantza izan diren ostean. Eki erremundegi biarritzeko emaitzetaz, zer blanko hau zapez? Ikusi beharko da, ze egiten duen, orain arteztu sobera mintzatu nahi izan, ez da baidetatik urjun ibili da, eta hori nojoan ez da biziki seinale hona izaten hautagaiaren zat, espalin badagai bere ideak konfrontatzeko. Era berean, bere inguruan biziki zerrenda askotarikoa osatu du, badira abertzale batzu, ez dakit ezkejekotzat jotzen aldiren, ez da behiz mojan 2008an ezkejeko abertzale eta ekologisten hautagai izan zen. Baditu eskuinekoak ere, besteak beste, Max Brizonen urbileko izandako batzu, Filip Nalpaz, trompatzez pani manaiz abizenarekin. Bai, hori da. Beraz, bere garaian funtsean bojotrak alde guzitarik jendea bilduta zerrendak osatzen zituen bezala, olako pario bat egin du Blankok, enpresa buru bezala ez du bereziki emaitza honak izan dirudienez, ikusi beharko da uzapez bezala zer egiten duen, ez dut uste ezkejeko politika eginen duenik, orain abertzale batzu bere bagnean izanik, ikusi beharko da, besteak beste Euskara eta instituzioari begira ze jajera hartzen dituen, eta elkargoan ere ze jajera hartzen duen, ondoko lehia hori izan emaita. Miagitzen zerriko dugu fokoa pixka bat berantago goiz edekta behna gure eratik ginen delarik urbiletik segitu baitu ere kampaina hori bihitzulien artekoa ere bai eta beste ikuspegi batzu ere partekatuko dizigu. Hain ize Butron, orain arte aipatu ditugun egietan ez, zuk baduzun bat bereziki azpimarratzekoa, zerbait, zure begirada, nun pausatzen da gau untana? Nik banituzke bi, Bokale eta Baiona, Baionako izakita dira eremu, orainik Baionako mozoaren maitza guztiak ez ditugu, baina ikusi duanera bera orain etxegara hilitaike aintzinean. Joera hori da. Hori pario bat eginda abertzale mugimendutik ezkerraren batasuna egiteko, eta hori pario hori azpimarratzekoa da, zen nahiko historikoa da, berez, etxaia zena batu da egiartekin zerrenda bakar batean, ikusiko dugu ea horrek gairaile eramango dituen, baina diruenez ezain beste, baina ikusiko du ere horrek zer ondorio izango duen hirugarren itzulian, hirugun elkargoan. Eta gero Bokale bai azpimarratu nahi nuen, zen urbiletik zautzen dut herria, Eusoro aipatzen zenuen, herri langilea, alderdi komunista izan da betidanik hor nagusi, eta hor zerrenda bat abertzalekin barne irabazteak badu aldaketaren erakusten aldaketa bat badagoela Bokalen, eta zuk aipatzen zenuen bezala bere, Baionako herritar asko Bokalera joan dira bizitzera, zen herriko Baiona presio, etxe bizitzaren presioa gero eta garestiagoa da, eta Bokale bilakatu da pixkat Baionarren bizileku, eta horrek aldaketak ekarri ditu Bokalen. Baionari dagokionez ere azpimarratzeko entzun ditudanen bera aldaketa bada ere biztanlerian, eskuinak ere, oraindik eskuin muturra ere gora egiteak bigarren itzulian egoteak hori ustekabekoa zen. Hori guztiak beharko dira ongi zehaztu, ongi aztertu, emaitza guzti hauen ondotik, eta aldaketak ekarriko ditu ondoko urteetan. Beraz, azpian jatzen dituzunak orain, eginen dugu itzuli bat laster, bakotxeari galde eginez, nun ezagin nahi duen azpimaja. Arantxa ideder, emaitza batzuk? Bai, ordon, joerak konfirmatzeko, errango dugu, kanboko emaitzak izan baititugu, peio etxeleku beraz izango dela kanbon hauzapez berria, bozen euneko berrogeita 6, kakots berrogeita 14 bildu du, bere zerrendak, Christian de Vezen zerrendak euneko geita 13, kakots irurogeita 14, kasik laureun bozen desberdintasunarekin, eta argitzu hiri hartu rutiren zerrendak bozen euneko 19, kakots
kakotx 7. Endaian ere emaitza konfirmatu da, kotxe zenagoren zerrendak bozen euneko 54, kakotx 3 biltzen baititu. Letizia Navarronen zerrendak euneko 32, kakotx 56 eta Tristan Protorenak euneko 23, kakotx 12. Miresker emaitza horientzat eta bai honan memento untan Jean-Jene Etxegaraiari da prentsaitzineko bat emaiten ezin gira urbildu, baina jardokitzea entzuteko parada izanen dugu Jean-Jene Etxegarai prentsaren artetik baita memento untan. Ekirremundegi, aipatu ditugunak zehazteko edo beste azpimarra batzu egiteko, zer nahi zinuke aipatu? Bai honako irudiak ikusten baiken nituen, ikusiko zer dion Etxegaraik, baina ikusten dut ari dela bere garaipena jakinarazten, bozka bulegoetatik eluzizkigun informazioen arabera, garaipen argia lortuko lukelako bigarren itzulian, kasik 2000 bozka gehiago lorturik lehen itzulian baino, iriartek aldiz behiun 300 bat gutxiago, eta lezeliek 400 bat gutxiago. Funtsean lehen aipatzen genituen datuak baiestatzen ari dira, eta pentsatzen dut Etxegarai hori iragartzen ari dela ere gaurkoan, eta hor bada funtsean lehen aipatzen ginuena, aliantzak emandako emaitzak, ez emandakoak, SKG-ko aliantza horrek ez du batu SKG-an. Ez du batu SKG-an, eta lehen hain sekzion bezala, atera barko dira ondorio guziak, egin barko dira azterketak, baina nik uste dut aste honetan ikusi dugunari begira, beharki SKG-an ez dela onartua izan aliantza hori, etxetok ez duak kanpainarik egin horren alde, funtsan EH Baik ere zipajalde mailan, gero aipatuko dugu, eta Etxegarai lortu du abstentzioa bere ganatzen. Hori ere aipatuko dugu Sagisakon txago, sorpresarik ez da gine, endaiatik kote ezenarrok segitzen baitu, hau zapez eta koldo nausiak kote ezenarrorekin zira, Gabon? Gabon, bai, hemen txegira, herriko txaitzinean, eta erramezala, ospakizun erdian, emaitzak eman bezain pronto, hartu digu, kotxe zenarrok, kotxe Gabon, eta zorionak, euneko 54 egin duzu gaurkoan, lehen itzuliko, lehen datuak hobetuta, aipatu beharra dugu, abstentzio gutxiago izan dela, parte hartze puntu bat emendatu belarik, ala eta guztiz ere, lehen igandeko emaitzen oso parekoak, ez? Oso antzekoak. Bai. Et puis nous avons gagné aussi, donc globalement sur la ville, bien sûr. Mais nous avons gagné sur tous les bureaux de vote. Bozka bulego guzietan zorzi ditugu, zorzi bozka bulego, eta denetan lehen ginen, eta beraz, horregatik, endaia elgarrekin, posten gira, emaitza horregatik, eta biztan dena, abstentzionetak falta ditugu, hiri honetan berba gehiegi abstenitzen da, ikusiko dugu, hauzoko herriek zein duten, eta garaipena hor dugu, eta pentsatzen duten daiarrek onartu dutela gure zerrenda azkenean oso endaiarra zela, endaiaren osotasuna ordezkatzen zuena, eta, 6 urtetarako, mentura 7 urtetarako engaiatzen gira, eta lehendakaritza bozkak izanen baitira 32an, eta beraz 7 urtez, menturaz, endaiaren ondoan lan egitera, entzutera, eta frogatzera, eta gauzatzera. Itzeman duguna, gauzatzera engaiatzen gira. Eskuina, endaian ere bazela, Fibra-endaian emaitzak ikusita, badirudi hor desmobilizatu egin dela pikin bat, endaia biltzen aldiz emaitzak hobetu du ere, 300 bozka gehiago, ez dakit estenatoki horretan, eta gogon hartuta, endaia itzina edo zure zerrendan barneratua zela ere, nola planteatzen duzu, agintaldia. Je crois qu'il faut qu'on regarde maintenant. Begiratu behar dela, kontseiluan, herriko kontseiluak ze gertatuko den, zentalekuen banatzea, kalkulu zikizeatza egiten dena, eta gehiengoak euneko 50 hartzen du, eta besteak banatuak dira, ni beldur naiz, leku bat faltaukanen dugula, eta menturaz bik, endaia biltzenek ere leku bat eskasukanen du, eta uste dut proto etzeguena, berba bizpairu irabaziko dituela, hori ikusiko dugu kalkuluen arabera, eta ara pixkat komplikatua da, eta 48 horren buruan jakinen dugu. Balorazio horrekin, esklusibaz, kotxe zenarro gurean, lehen komunikabide baikara, balorazio eginez, kotxe, esker mila? Zuri. Entzun buzute, kotxe.
bilana, erran bezala, euneko 54 egin duela, eta Hendaia Biltzenek ere 300 bozka emendatu dituelarik euneko 32, bozka galdu bituen zerrenda bakarra Vibrandai, eskuindarra izan dela gau hontan, modu baten zein bestean, ez da gauza anitz aldatu, baina ikusi beharko. Hurrengo agintaldian ere, izan ere mezua jaso du, Kotxe Zenarrok, gugan hartuta, oposizioko talde nagusiarekin bateginik zetorrela hauteskunde hauetara, eta euneko 54arekin, bai, bigarren itzulian, bai, auzapez jarraituko duela, baina ez nolapait ere, behar bada, espero zuen, gehiengo absoluto horrekin. Esan bezala, ikusi beharko da, orain, postuak, herriko kontseiluan ere, 33 postu dira, gogoratuko dugu, nola banatzen diren. Milesker, Koldo, nausia Hendaiatik guztio urteaga azterketa txobat Hendaiakoaza? Ez da aldaketa nagusirik bi itzulien artean, hor ikusten dugu etzen narrok puntu bat irabazten du, Navarronek 2 puntu, eta aldiz hirugarrena iritsi denak 3 puntu galtzen ditu. Orduan, hor ez da variazio nagusirik, batez ere konparatzen badugu, beste hiri edo herri batzuetan gertatu dena, non hor bai, boto baliagarriaren joera horrek askoz gehiago funtzionatu duen, Hendaian ez da aldaketa nagusirik izan maila horretan. Kanborat goazen, gabaldin irabazleetarik bat, azpaimajatuko duguna, baita. Peio Etxeleku, Antion Kastorreo zurekin duzu kanboko hauzapez, izanen dena gauan? Lotura izoztu da laster, bai, orai bai, Antion Kastorreo, beraz, Peio Etxelekurekin zira gauan? Zala Peio Etxeleku da garaile. Zurekin gira, Antion. Hor gira. Hori bera, gauan berriz ere erran bezala, hemen Peio Etxeleku da garaile atera, bozen euneko 56 ikilan. Lehen galfitean erran behar da entzule edo behazalen dako, hiru hautagaiek hartu dutela hitza hemen, izan dela giro pixka, txaloak, oiuak, eta, argitxu urrutik leporatu dautz, pixka bat kanboarrak engainatu izanik, bere lista engainatu izanik, pixka bat ebatxi dako zula, nunbait Marienaren zailtasunak ditugu kanborekin lotura egiteko, erbada berantxako behiz japatuko zaitugu Antion Kastorreo, Peio Etxelekurekin. Arte hortan, joanen gira Miarritzerat Lorea Maia Jansenekin. Lorea gauan, ze berri Miarritzetik? Gauan, beraz, Serge Blanco arribatu da garaile Miarritzen, Maider Arostegi ez gehiago hauzapeza izanen Miarritzen. Blancok lortu ditu euneko 51, kakotx 52, naiz eta zenbait bulegutan berriz kondatzen duten, baina argi da bera izanen dela Miarritzeko hauzapez berria, Arostegik euneko 22, kakotx 21 lortu ditu, eta eskurrak euneko 25, kakotx 47, Gela bete-betea da, Erriko Etxea bete-betea Miarritzen, azkar txalokatua izan da Serge Blanco, kantatu dute ere, izan agur jaunak edo txoria-txori, ene ustez gehienak ari dira horren ospatzen hor Miarritzeko Erriko Etxean. Eta, milesker, Lorea Maia Jansen, horko giroa partekaturik gurekin eta gure giroa, gure platokoa aldatu da, osatu da, goizeder, taberna gure ganat. Jemaitzira, Gabon, goizeder. Gabon. Eta zuk, gainera bereziki segitu duzu, Miarritzen gertatu dena, Serge Blanco beraz garaile, entzuten dugu kantuak eta dena, batzu Agilerako mailetan bezala senditu dira behar bada gauntan. Nola aztertzen duzu Serge Blancoren garaipen hori? Denek itxoiten genuen matematikoki garaipen hori, batu baitzen bi itzulien artean duzozo alajaldekin. Baina, harritzekoa da, ala ere, begiratzen badira bozko puruak, nola joan diren gauzak. Bigarren indar gisa agertzen altzen Ana Ezkurra, Guillaume Barrukekin batu ondoren, hirugarrena gelditu da, Serge Blanco ondoren Maider Arostegi dugu,
eta Ane Ezkurra hirugarren, galduz bozak. Beraz ez dira baita ezpada gehitu Ane Ezkurra eta Gion Barruken boz guziak. Gutxi gura bera 400 boz gutxiago ukan dituzte biak elkarrekin. Eta ikusten denez, edo aztertzen aldenez, Richard tarditzen bozak joan dira seguraski Maider Arrostegi edo Serge Blancoren alde. Haiek, haien emaitzak igo baitira, haien bozkopuruak. Jakinik eta abstentzioa tipitu dela, 97%ko parte hartzea zen lehen itzulian, bigarrena 60%koa. Eta horrere abstentzioan gelditu zirenak lehen itzulian, jakin bar da orain aztertu barko litzateken nork ukan duen gehien alde hortatik, gutxi gora bera, Serge Blancok 600 boz gehiago ukan baititu, eta Arostegik azkenean 400 bat. Serge Blanco kaste untan jajera aski berezia izan du prentsarekiko, jadanik joan dena astean igandea jatsarekin ara pixka bat desafiako jere agertu zen. Nola ikusi duzu bi itzulien arteko giro hori eta zer pentsatzen aldugu Serge Blancori buruz, hauzapez gisa, nola irudikatzen alda, zenta ez dakik sobera bere lehoak edo nola diren programa bat du, baina gero nola kokatuko den, nola imaginatuko dugu Serge Blanco zapesa? Aipatu duzu lehen Serge Blancok perfil berezi badu, lehen aldikotza aurkezten da politikan hauteskunde batzuetan, kirolari bada, zera enpresa ere maile, iduri du momentuko ez dituela politikako arau guziak ezautzen eta prentsaren rola ere ez kontrabotere paper hori ez duela oraindik barneratua. Ikusiko dugu, pentsatzen dut izango direla hilabete batzuk hortan sartzeko. Nabarmenduko nukeena ala ere da lehen folklorea izaten alda, baina hala ere lehen kantuak euskaraz izan dira, ez dut uste ohikoa denik miarritzen euskaraz kantatzea zera jandozen bezala. Eta ikusiko dugu, barnean dituen eragileek, hautetsi berriek, zer ekarriko duten, segur dena konfirmatu beharko da Gizmogen baldin bada euskara edo hizkuntz politikaren delegazioa duen hautetxia, ea ze hizkuntz politika ere emango duten hemendik aintzina, eta gutxienez hautetxi hori euskalduna izango da. Derki, joanen gira orain miahitzetik Baionarat Jean-Claude Iriartekin baitzira, Intza Arrieta. Berri da unat eta jendez betea da saloi handia, arrabotsainitz bada agian entzunen duzue, beraz Jean-Claude Iriart gauon, zure lehen impresioa beraz Jean-René Etxegaraien garaipenaren ondotik, nola zira ze bilan egiten duzu? Izaniz Jean-René Etxegaraiaren agurtzera, zenta Baionesek erabaki dute ez gehiengoz aldatzea eta hori aski argiki eta hori auto hori berdugu guk onartu. Hori da demokraziaren giltza hori da, bada anitz herri munduan zehar, anitz leku nun demokrazia eta ikusten dugu guaiko aktualitatean nola den. Guk badugu xantza hori, eta hori berdugu biziarazi. Ez dugu dolorik. Pentsatzen dut behar ginituen autoak egin ditugula, zenta nahi ginuen hasteko alternantzia nahi zuten guzientzat izaitia aukera hori egungo bozetan. Bana gehienek ez dute hori nahi izan, beraz onartzen dugu puntio, kontengira, lehen izurien ere mandugun kampaina, untxapastu da, sensibilitate desberdinen artean. Iduritzen zaut hor, hazi ditugun gauzak hor, edo ezagri sortarazi ditugun hazi horiek, zerbait emanen dutela goizara behant Baionako hirian.
Torkizunera begira zerbait izaiten alda, astapen bat izaiten alda. Bai, zenta hor, ez dira urtengo hauteskundeak bestiak bezala pasatu, hala, aldi batetik lehen utzilutik egin ginuen desmartxa biziki idekian nun bateratu diren sensibilitate desberdintako jendeak, eta gero bigarren itzueli buruz, bekorente izaiteko ere, nahi izan dugu luzatu, indar metatze hori txetoren zerrendarekin. Baina, oroar, Baionesek nahi izan dute, edo eskuin mutura, edo eskuin zentroan egon, eta hori da hien erabakia, eta hori errespetagarria da. Mil esker. Ara beraz, raiten alduguna Baionatik, emaitzak eginak beraz, eta Rene Etxegarai beraz berriz ere garaile Baionan. Mil esker, intza ahi eta laster berriz zure ganat jinen gira Joseba Egemundegiren entzuterat hainize butron, miarritzen aipatzen ginuen geiketak ez direla baitez bada ibili ezkerraren zat, Baionan ere ez? Eta ez. Ze erakaspen ikusten duzu hortatik? Zer esaz, zaila izan zela hori argi zen. Lehen itzulian, Etxegagaiek bazuen bilana ona ala ere, bonan museoa, bada mediateka, Baionarrek ez dute baitez bada, berbada ikusi alternantziaren beharra, bentsat hauteskunde hauetan, eta bereziki hori, lehen itzulian naiz Ertzkerrak baturik alde berdina zuten Etxegarai begira, izan da abstentzio handia, eta lehenago horreten genuena, batekoetak ez du sekulan ez du beti bat egiten, edo ez du beti emaitza nahi den lekura eramaten, eta bat ditaike abertzalek berbada egin den apostu hori ez ulertu izana edo ez nahi izana horretan boza eman etxeto zegoelatan zerrendan, zara ere aurkalaria izan da urtetan, eta alderantziz etxetotarrek ere ezagitzen arte, etxetok egin izan duelarik bere kanpaina egin du bere pertsonaren inguruan, eta oso personifikatua zen, eta ondorioz horrek badu bere eragina bigarren itzulian beste pertsona baten alde eta nork emaiten duen Jonen gira behitzere miahitzera baitugu beste iardokitze bat Serge Blancoren zerrendakide den peio AB behirekin baitzira Lorea Maia Jantzen. Bai, gauan, beraz, hemen peio AB behi, beraz, Serge Blancoren listan dena, zer diozu emaitza hortaz, garaile zizte? Bai, emaitza edera, uste dugu duela 2 urte ari girela lanean, Karraskan, eta hor duela zinez bizpairu haste, sentitzen genuen zerbait pasatzen zela miarritzen dinamika eder bat, jendean nahi zuten aldaketa bat, eta uste dugu lortu dugula zerbait handi bat, aliantza bat alde batetik, biztan da, baina miarriztarekin lan egin dugu, hitz egin dugu, eta azkenean miarriztarekin hitz egiten duzulaik, hori emaitza hori baduzu. Zer aldatuko da goiti miarritzen? Uste dut errandunan bezala, da hitz egin jendearekin. 6 urtez ez dugu hitz egin, orain beste zerbaiti pasatzen gira, uste dut ez dugu pastu dena aipatuko, hala beste ikuspundu bat, etxe bizitza biztanda aipatuko dugu, soziala ere bai, uste dugu miarritzen, hala gauzak txarrak direla, aldatuko ditugu, jendearekin lan egingo dugu, beraz hori, koordinazio hori aipatzen badugu, dinamika hori martxan ezartzen badugu, uste dut zerbait desberdin bat ateratuko dugula. Eta Aguilerari esker ere, uste duzu piskat irabazi duzuela? Bai, biztanda, Aguilera zen lehen pundua, uste dugu, astapenean ez dugu ulertu zer gaitik hortan joaiten zen Maider Aroztegi, gure ikuspundua azaldu dugu, eta azkenean miarriztarek ulertu dute, baina ez da bakarrik Aguilera, aipatzen aldugu ere etxe bizitza beste lekuetan, ahemana elkarte guziekin, uste dut, piskat gaizki direla, beraz Aguilera bai alde batetik, miarriztarek beste zerbait ikusi dute kanpaina hortan. Mila esker peioa beberri, ospatuko duzu ebraz. Bai, ongi ospatuko dugu, eta lan egingo dugu 7 urtez. Mila esker. Mila esker.
Lorea Maiagan zen, mileskar, Peio ABB-giren jardukitzea bildurik, goizeder taberna, ABB-gi abizena bederen ezagutzen dugu biarritzeko politikan, hoak batzu entzun dituzunaz oraitxetan? Bai, aldaketa heldu dela iduri du, baina itzultzen gira lehengo eskemara, batasun zabal bat duen ekipa batekin izango gira hemendik aintzina, iduri du zentrotik gidatua, zentro eskuinetik gidatua, eta ikusiko dugu horrek zer ekarriko duen praktikan, ian beste manera batez ere emango dituzten dosierrak, egia da Agilerak eta Maider Arostegiren taldeak aurkeztu duen proiektuak ez duela bat ere batasuna ekarri, eta hortan ikusiko dugu jakingo duten enegarren proiektu hau Agilerarena onartarazten. Askotan miarritzen kirola eta etxe bizitza izaten da gai delikatua. Etxe bizitzaren rentzat aurkezten diren soluzioak ez dira 100% berme batekin heldu. Beraz, gauza partxe edo panzeman edo tiritatipiak ekartzen dituzte eta saiatuz arazo handi bati erantzun bat ekartzen, eta ikusiko dugu beste mandatu honetan hori gauzatzen lortzen duten eta erantzunak ekartzen. Azteko, interesatuko gira, urbiletik miahitzeri mireskar, goizeder taberna miahitzeri buruzko foko hori eginik gurekin eta utziko zaitugu, beraz, prentsa idatzira zuere orain Media Bazkeko kazetari baitzira gaualdion, eta kuraia gure aldetik, lanen txegitzeko. Eta zehaztuko dugu gainera, Media Bazk kazeta eta garraren gune untatik ari girela urruñatik memento untan, eta urruñarat behar dugu berriz ere itzuli. Filipe Aramendiren lehen jardukitzearen entzuterat joaiten, bai gira orain Gabon? Gabon batzit, beraz erran bezala, Filipe Aramendi dugu hemen, bere ekiparekin, gibelean. 137arekin bigarren indarra, Filip? Bai, bigarren indarra, baina lehenik nik baikorki nahi nuke errantzun gaur aratsuntan. Naiz eta ez dugun irabazi, lehenik gero eta gehiago urruñak konbentzitu ditugu gure proiektuekin. Eta ikusten duzuen bezala nire gibelean gaur, elgarrekin herritar dinamika hori ez da geldituko. Hor da, segituko du, bere lana egiten segituko du herriuntan, gazteak badira orain, geroa eien esku da, eta guk lan hori segituko du. Eta hor bizitu ditugun hainbat gauza 6 urtez lehenik Rikotxean izanez, baina nere azkeneko hilabete hauetan, hor zinez bizitu dugu abentura izigarrizko bat, eta hori ez da hola gelditzen. Horrek indar hori ez da hola gelditzen, naiz eta gaur ez dugun irabazi. Beraz, indar horrek segituko du, bere lana egiten, urruñaren zerbitzuan beti, interes orokorraren zerbitzuan beti, eta ara, gaurko egun hau da, pasai bat bakarrik, eta geroari buruz segituko dugu, eta 6 edo 7 urten buruan hor izango gira berriz. Nola interpretatzen dituzu emaitza hauek? Nola, argi agertu da gaur Mino Karmeren hautesleak edo hautatu dutuenak bigarren itzulirako Sebastian Etxebarnen autua egin dutela. Horrek zerbait erran nahi du, urruñarrek gaur hautatu dute eskuinaren kudeantza bat berriz. Hastian errandutan bezala, orain, urruñarrek beharko dute ere egin duten auto hori asumitu, eta ondoko aste eta hilabetetan ikusiko dugu nola intzinatuko diren gauzak, baina jakin dezaten alere hor izango girela gu, elgarrekinen dinamika hori, herritaren dinamika hori,
beti hor izango dela, eta beti bere boza ekarriko duela, hemen, Uruñajeri, hainbat zerbitzu ekartzeko. Filipe Aramendi ez da, orain deus galdu gaur dinamika bat segitzen du gure herrian. Orain oposiziotik hariko da autetxi gisa, beraz Urruñako auzapez izan den Filipe Aramendi. 6 urtez, eta aldi untan goazen Baionarat eta Jean-René Etxegarai garailea, gaurko garailea, intzari eta zurekin duzu gauan berriz ere. Bai, gauan berriz ere, bai hori da, Jean-René Etxegarai gurekin dugu, beraz zorionak Jean-René Etxegarai berriz ere auzapez. Bonsoir, les premières impressions. Mille esker, les premières impressions, c'est que tout simplement j'ai l'impression que biziki konteniz ez eta begiratzen zerrendak gehiengo osoa lortu baitu, beraz, kasik euneko berroita ameka, beste zerrendak zaren boska zerrenda eta sozialistena euneko berrogoita bat bildu dutu eta Rassemblement Nazionalek euneko zorzi baino gehiago. Beraz, biztan dena emaitzarrok posten nau, gero zehazki ikertzen balimada, egin beharko da eta ohartzen gira badela aldaketa bat lehen eta bigarren itzuliaren artean eta bigarren bi zerrenden hartzen bat egiteak ez duela uste nahi zen emaitza lortu, horren aldekoek nahi zuten emaitza lortu. Nik ez dut hori dudiatu behar eta bakarrik hautesleek, Baionarrek nahiago izan dutela egonkortasuna, atxiki eta diakinez, hor aurkezten ziren zerrendak, beste bi zerrendek ez zuten baitez bada konparatzeko puntu handirik eta beraz oartzen gira arrazoinaren bozkak irabazi duela. Comment vous avez vécu cette campagne? Non, je dirais pas que la campagne a été tendue. Janen zera zaila izan dela, baina bakoitzak bere tesia landu du, ideiak defendatu ditugu, nintzen batera ados, neparen zirenek, eta eskuin muturaren kontra defendatu naiz, eta esker republikaren kontra, eta esker republikanoaren kontra, eta berzanen kontra ere bai, eta beraz lehen gauza behar izan dut zera eta orain zerrenda bakarrarekin bilakatzen naiz, ara ezker bateratua eta ala ere eskuin muturreko, frantziako eskuin muturreko zerrenda bat, eta horrekin ez baitu deuse ikusteko horik ez, eta hor ikusten da ezker mutura edo irri hartan zerrendaren alde egin dura, nik ez dut galdekin eskuin muturari nire alde egitea. Zer erraiten aldugun momentuz Baionatik, uste dut itzulia egina, Jean-René Etxegarai beraz garaile, ondotik beraz Iriart bigarren gelditu da, entzun dugu hau ere, hemendik aintzinakoak ikusi beharko bihartik goiti. Untsa da aintzaki eta mireskak berri hauek emanik, Baionan beraz, leho beretik segitzen duela Baionak, Jean-René Etxegarairekin, aitzin Grene semea, Grene aita ere izana zen. Horiek komentatuko ditugu lastak, baina badugu jardokitze bat zuzenean pres dena. Endaiara goaz segidan Letizia Navarronekin baitzira, Koldo Nausia? Bai, Gabon, lehengo lekuan. Hemen jarraitzen dugu, 1949 bozka, eskuratu ditu Endaia biltzenek, talde abertzaleak Endaian, 200 bozka gehiago, joan den igandean baino. Letizia Navarron, Endaia biltzenek hautagaia, Gabon? Gabon. Balorazioa, ez dakit nola den, 2 puntu gora, gogoan hartuta joan den igandeko emaitzak historikotza jo zen dituztela, 2 puntu gora, baina ez aski.
ez aski alternatiba izaiteko, baina oso pozik gira. Begiratzen baitzugu zenbakiak, kriston urratsa indugu, joan den asteko urratsa ere gehiago egin dugu gaur, eta helburua zen ere bai, eta orduan pozik gira emaitzarekin. Ez aski izan lehenak iristeko, baina uste dut gizartean, Hendaiako gizartean zerbait gertatu dela. Hala ere, bakotxe zenarro auzapez, eta gobernuan hori bai, beste estenatoki batekin, izan ere bandaia itzina ez da hor, edo kotxerekin izanen da, baldin bada, baina eskuina ere, agertu da estenatoki horretan. Bai, hori da, udaletxe desberdina ukanen dugu, gehiengoa ez da gehiago ezkerreko gehiengo bat, gukia danik esan genuen mandatuaren bukaeran hartzen ziren erabakiak, ez zirenla gehiago ezkertalde batek hartzen zituen erabakiak, orduan zentrora itxigira, eskuinera, eta gaur ikusten dugu ere bai Kotxezenarrok eskuinaren babesa jaso duela botoetan, Tristan Protoren botoak pasa direla Kotxezenarroren taldeari, eta honek erakusten du bai beste dinamika batean sartzen garela mandatu behi honetan. Zentru honetan bakotxe zenarroke aipatzen zuen, aurrekoan ere eskuina agertu dela Hendaian, baina Hendaia biltzenen emaitzak ere nabarmendu ditu. 144 egin du kotxek gogoan hartuta, erran bezala, azken agintaldi honetan, izan direnez, bi indar nagusiak elgarrekin joan direla. Hori ez dakite nola ikusten duzute, gogoan hartuta orain zuek zaretela bigarren indar nagusia? Bai, ikusten dugu beste oposizioa desagertu dela, fusionatua bezala, eta gainera egin zuten parioa alientziarena ez dela ibili zenbakietan, naiz eta gaur garaile ateratzen diren, eta orduan gu indartu egin garela parean hori argi da, eta beste ondoko 6 edo 7 urte horietan lanean segituko dugu, eta oposizio sendo bat, eta erritarrei lotua lanerako presgira. Mi esker, Letizia? Mi esker zuri. Entzun zute Letizia Navarronen valorazioa, gogoan hartuta, 144 egin duela kotxek, baina gogoan hartuko dugu, barne biltzen bituen indar guztiak, komunistak barne, 181 egin zuela 2008ko hauteskundeetan, eta 144 oraingoan bigarren itzulian, eta horrekin izango dela agintean. Mil esker, Koldo Nausia eta segitzen dugu. Hasi ginen aipatzen Baiona, berda, Arantxia edidek, joitaraziko ditugu behin betiko emaitzak zein diren definitiboak? Bai, eta ez baititugu eman ere, gaur Jean-René Etxegarairen zerrendak beraz irabazten dola errandugu. Bozen 150 kakotx 70 behatzi 1.866 boz bildu ditu, eta 1.866 boz gutiago Jean-Claude Iriarten zerrendaren zat, 154 kakotx 0 bat beraz bildu duela, eta Pascal Le Cellieren zerrendak 108 kakotx 29. Miresker, beraz, emaitza horientzat, Eki Erremundegi interesgarria alki banaketa nor sartzen den Erriko etxean badituzu xehetasun horiak? Printzipioz, emaitza horien arabera, eta ez dira datu ofizialak, baina kontaketak eginik, Etxegarairen taldeak 34 hautetxe izanen lituzke gehiengo osoa. Ezkerrak 9 hautetxe izanen ditu, eta eskuin mutuak lehen aldiz, beraz, 2 hautetxe izanen ditu Baionan, hori bada zinez behi bat. Interesgahia izanen da ikustea ere, ezkerrean, elkarrekin lanean segitzen duten edo ez, horitzen bagira, dola 6 urte adibidez, Mathieu Berger eta Angie Txetoren taldeak aliantza egin zuten bigarren itzulirako, eta lehen gauetik bakoitzak bere talde politikoa osatzea hartu zuen. Kasu hori izanen balitz, jakin Iriarten taldekoak 5 direla eta Txetoren taldekoak 4, Iriart litzateke abertzale bakarra, nahiz eta Iker Etxepare ere orden Etxetoren taldekoa, bera ere abertzale gisa orkesten dena. Interesgarria izango da ondoko urte gira ikustea, elkarrekin lanean segitzen duten, eta funtsean lehen Hendaia aipatzen baikinuen, Hendaian ere ikusi beharko da, zein eta inoa txikitzen duen, hauteskundeak irabazteko ezenajok egin duen, nahasketa horrek. Abertzaleekin bildu zen duela 6 urte, mandatu erditan zatitu ziren desadostasunen inguruan, ikusi beharko da
aldiuntan, 6-7 urte hauetan, adostasunak atxemaiten dituzten, edo ere zatiketak badiren. Segidan goaz kanborat, orain bai lotura lortuko baitugu, Peio Etxeleku, hauzapez behiarekin. Gauan, Antion Kastorreo, zure mikroan duzu. Hala, Gauan, egan bezala lotura guai azkartuik, Peio Etxeleku gurekin dugu berriz ere Gauan. Gauan. Hala, egan bezala bozen eguneko 26 ilan lehen tokian bururatzen duzu bigarren itzuli juntan, eta ostiongo lehen galdera berbera eginen dautzute, ostion 3 hautagaiek hartu dutuzie hitza, zuk Labegiren kantu bat bota duzu, eta argitxu harturutik, pixkat leporatu dautzu azken hilabeteetan, edo horien lanaren fruitua ebatxirik, Marien Borrokaren fruitua ebatxirik, eta erritarrak eta bere lista engainaturik. Nik kampaina biziki betea izan da, intentsua, erikita demokratiko oso interesgarria. Kampaina bukaera baten irabazte eta galtzen kontutan ezartzen ditut. Nik segur naiz argitxuk ni bezamat maite dura kanboarrak eta gai izango gira geroari buruz elgarrekin lanean hartzeko. Bigarren itzuli hortan alere bost gehiago irabazi dituzu, euneko 26 bezala lehen itzulian euneko 40 zirelaik, ze pasada hor, argitxuk euneko 5 gutio ere egindu. Kanboarrek ulertu dut zer zen gure proiektua, zer zen gure joka moldea. Gu ez gira gure bi eskuak sakaletan egon aste honetan, bulkura publiko antoletu ditugu, segitu dugu etxe joaiten eta jendei gure proiektua eta gure ikus moldea orkesten. Argitu nahi, somat jende etorri den, somat jende interesatu den eta somat interesatzen den kanboren geroari buruz. Eta uste dut talde berri baten gan konfiantza egiten dutela. Eta hori da gure ardura. Anitzek diotena ondoko etapa zuretako elkargoa dela? Goazen, hautsiak janez, gaur atxian ospatuko dugu egin duguna. Talde hau behar dugu instalatu, hori aste bukaeran egingo da, eta hortik landa ikusiko dugu nola gauzak bideratzen diren, erri elkargoan, ze tendentzia diren, egia erran ni orain arte konzentratuan nintzen kanbon gertatzen zenari, kanboara iluzatzen ginuen gure mezua, eta oainukoan hortan gode, badakit kasetalariek gustatzen zaizuela beti goaino azkarrago joatea, baina pixka bat pazientzia beharko duzute hartu. Bitz fite-fitea mururatzeko Mariena zer egiten alden egiten alko duzun? Gai korapilatxua, gai zaila, zeren lege ikuspuntutik niz deretxo jadanik onartuak izan dira promotoraren zat. Lehen gauza izango da elgarrizketa bat hastea, ez bakarrik promotorarekin, baina eragile guziekin, laborari munduarekin ere. Gaur egun badukagu ziriketasun handi bat, indar handi bat, kanboaren gehiengo handi batek, bere eza esprimitu du proiektu hori buruz eta beste buruz ere, hori ere aprobetxatuko dugu, demokrazia batean badu zentzu. Mil esker. Mil esker. Hala, galderatxo bat gehitzen alduguia Peio Etxeleko hori eskapatu haitzin. Ez, lotura nola alakoa da, baina izanen dugu beste paradarik mintzatzeko. Eta pixka bat komentatu eki erremundegi hor egan dena, pixka bat eskapatu da elkargoaren inguruko gaiaren inguruan. Bai, kanpaina osoan bezala, funtsean ez du ejan nahi oino lehendakari gai izanen dela, ez da sekretu bat inorentzat, Peio Etxeleku Euskal Hirigune Elkargoko lehendakari gai izanen da, eta bere hautagaitza aurkeztuko du. Nire eskua emaiten dut hemen pariatzeko. Ikusi beharko dena ere, eta galdera hori eginei genion, kanpainan egin duen promesetako bat baitzen, oposizioari asuant postu bat emanen ziola, eta oposizioari leku gehiago emanen ziola. Ikusi beharko da, ea argitxu iriaktur jutiren taldeari eskaintza hori egiten nion, eta eskaintza hori onartzen duen argitxu iriaktur jutiren taldeak berak, baina, bere gobernantza eredua aldatzeko proposamena bazuen, Peio Etxelekuk, bai auzoetako batzordeak osatuz, batzorde tematikoak osatuz, adinekoen eta gazteen batzordeak ere osatuz, egitaren parte hartzea bultzatu nahian egian, eta oposizioari lekua ere emanen diola ejana du.
ikusiko ea zinez ala den eta oposizioak onartzen duen, ez dut uste debezi eskaintze eginen dionik. Eguzki urteaga, pixka bat jartzen magira ere elkargoari begira, osten aipatzen ginuen Jean-Jone Etxegarai, beraz, leho berak segitzen duela Baionan, eta orokorki iria handietan, gaur eskuina, zentro eskuina, eta berbada ezenak horrekin zentro eskerra edo eskerrerat lehatzen ari den zentroa aipatzen aldugula, maiten du hor dela ala ere bari zentroa edo autetxi gehien izanen dena Euskal Elkargoan, hor zentro eskuin alde hortan, etxelekurentzat baliagarri zaiten alda hori? Bereiztu behar da nor gobernatzen duen, eta beste gauza bat da, bai botoko burutan, bai portzentaietan, eta bai autetxi municipaletan, zer nolako emaitzak lortzen dituen. Ikusten badugu abertzalen kasua, lehen itzulian 15 udaletxe gobernatzetik 21 pasatu dira, eta botoko burutan pasatu dira 19.000 botetik 35.000 boto baino gehiagora. Eta ikusten badugu udalerrietan zenbat autetxi municipal dituen, autetxi municipal kopuru ere onditu egingo da. Horrek ukango ditu Euskal Elkargoan ondorioak, zeren azken minean 233 autetxi izango dira, eta horiek dute hautatuko azken minean urrengo lehendakaria. Segurazki Etxegarai gaur ukan dituen emaitzak aintzat hartuta, eta kontutan izanik, azken 2 legealdietan lehendakaria izan dela Euskal Elkargoan berriz ere presentatuko da mandatu batera, bera da favoritua momentu honetan, eta ikusteke dago, Etxeleku aurkeztuko den. Etxelekuk aurreko legealdian ukandu posizionamentu berezi bat, ez bakarrik abertzale edo euskaltzale bezala presentatuz, baizik eta enpresa buru gisa, eta bereziki bere helburuetariko bat izan da, barnekaldeko autetxi txikiak bere ganatzea. Eta hoien bozera maile gisa aurkeztu da. Orduan, argi dena da, gaur lortu dituen emaitzekin indartu aterako dela, kanboko alkatea izango baita, eta gainera ikusten dugu lehen itzulian emaitza honak lortu zituela, hor beste 6 puntu gehiago ere eskuratzen ditu, eta horrek legitimitate bat emaiten dio, interesgarria da ikustean nondik heldu diren boto horiek, 5% gutxi gora bera heldu dira ezkerra bertzaletik, baina Devezek 2 puntu terdi galdu egiten ditu, horrek erran nahi du, Devezen hauteslegotik ere boto batzuk ere eskuratu behar ditula, gogoratu behar da, aurreko legealdian oposiziora pasatu behin olen, Devezen zerrendan ere bazela, orduan, bere profila da zentzu horretan aski transversala, eta orduan 2 hauteslego horiek bere ganatzeko posibilitatea badu. Hainize Butron, emanen dauzut hitza gai horren ingurian lastak, baina Christian Devez aipatu baitugu. Christian Devezen jardokitzea ere badugu, beraz, berriz ere zurekin Antion Castoreo. Bonsoir. Alors voilà, le deuxième tour c'est terminé. Vous êtes en deuxième place, vous n'avez pas réussi à combler les 146 voix qui vous manquaient au premier tour. Peio Etxeleku en a eu davantage encore. Qu'est-ce qui s'est passé? Oui, tout à fait. Hala da, ez gira bigarren, zera gairatuak dira, irabazle bakarra da, eta biztan dena Peio Etxelekuren zerrenda da, eta emaitzak ikerzan badira, ez gira hobetu, kasik zenbaki berean gira, bost, baina Peiok zera berriz ere, bostak kendu dizkigu, nahi dugun ergiari, kentu dizkio, eta hori eski ahidat, zenta eskualdeko hauteskundetan 379 boz iretsi zituen, eta hor 100 gehiago irensten ditu, ez dakitze gertatu den, zorozkiago ikertu beharko da, lasaikiago, baina bada hor bozaren leku aldatze bat, argitsuren zerrendatik, eta argitsu bizik decepzionatuat, zen, zera, bizten dira, haren emaitza komentatzen dut, badira hor elgarri lotuak zaizkion baso batzuk eta ontzi batzuk, eta boz batzuk pasutu dira, nik baditut goizuntan badituen bost postu, guai berriz bost, ez da pozgarri, baina benetan, argiki irabazidu, biziki garbiki emaitza oso garbia da, eta... Vous continuez motivé, vous allez continuer?
Bai, naiz bakarrik hauzapez izan, azken 6 urte, azken horietan izan naiz, 7 urtez izan naiz hauzapez ez, eta Vincent Brulen azken urtea ere egin bainuan, zera Vincent deputatu bilakatu zelaik, enesku eta gero, zentu, baita, ni 85 naiz hautetxi, eta, eta geroztik 7 urtez izan naiz hauzapez ban, zera, pena da, pena dena da, talde gaztea dugu, dinamikoa, eta kanboarek osatua, eta kalitate handikoa, horretaz horretu izan naiz kampainaren denboran, badut aski esperientzia horretarako, eta hori zen, lekukoa eramatea, eta belaunaldi gazte bati ematea, hori zen, ez dut dudarik, biztan dena hien ondoan egon gira hainbat denbora zazteko, horiek beren kabuzibilitate zen, eta pentsatzen du 6 urteren buruan, hori izanen direla. Christian Devez entzuten ginuen eta ez dugu zehaztu orain arte, baina itzulpen lanetan. Ankion, harin ordoki ere dugula aratsuntan Euskaraz biziarazteko hauteskunde gaualdi hau. Mintzo ginen elkargoaz eta pixka bat proiektatzen ari ginen ere, hainize Butron, zuk zer irakaspen ikusten duzu gaurko gaualditik elkargora begira? Zonaren arira, etxelekuk aspaldi argi erakusten du nahi duela elkargoko buruzagitza hartu. eta hor badu parada egiteko. Barkatu, kaskoan entzuzen duguna, mosten albazaigu otoi, segizazu garatzen, hainize Butron. Horre, peio etxelikuk badu parada elkargo hartzeko, urteak darama hori lantzen, ere, erreten zenun bezala, barnekaldeko hautetxi eta hauzapezekin. Gero hor ere ikustekoa da zer egiten duen EH Baik. EH Baik orain arte bezala egiten duen apustua ejekutiboan hainbat leku hartzeko, edo zinez hartzen du aurkezten duen norbait lehendakaritzarako, eta arraiten zenuen bezala bozen aldetik handitu da EH Baien maitza, portzentaian ere bai, herrikoetxe eta gehiago hartu ditu, eta baditeike ere hautetxi hainitz sartu izana hainbat herri txikietako hainbat zerrendetan, horre guztiak izanen du biharko egunean, hasiko giralarik pixkat begiratzen, mereziko duke seikiago ikustea, zein hautetxi den, eta zer eragin izango duen hirigure elkargoan. Eta gero Baionari begira, aipatzen baitzen nuen Baiona, oposiziora joanen direnak, ez da errana ere, etxetok berriz ere oposiziora joko duela, edo Iriart batek. Etxetok aurreko hauteskundeetan joan zen oposiziora, baina nahi izan zuen dimititu, azkenean gelditu zen, zakit presden oino berriz ere mandatu hau oposizioan egiteko, orduan horrek badu Baionan ere eragina. Eta pixkat leheno lotzen zen. Bai, hori guztia begiratu beharko da, eta Baionakoarekin erabat ados, eta ez bakarrik oposizioan, zuhumujoak baitio etxegarek berak, ez duela mandatu guztia bukatzeko asmoa. Elkargoari begira eta EH Bairen autuari begira, ustez interesgarria izango da. Nik uste dut batak ez duela besteak entzen, endakari gehi bat aurkeztu daiteke, eta irabazten ez palin bada, ondutik etxegarairen eskutiboan sartzeko aukera ere beti hor izanen da. Duela 6 urte, argiki Ale Iriartek bere burua proposatu zuen, eta lehendakari gai bat izaiteko aukera bat zuen EH Baik, baina ezkerreko abertzaleek etxegarairen figuraren apustua egin zuten. Baziren gatazkaren konponbide prozesuan hainbat ejonka, elkargoa bera oraindik sortze prozesuan zen eta ikusten zuten etxegarairen figura hori izan zitekeela jol hori betetzeko egokia. Aurten badirudi badela alere joera bat EH Bairen barnean hautagaitza bat aurkezteko. Hala ere argiki, ezkerreko abertzalean artean, badira batzu etxegarairen figuraren apustua egiten segitu nahi dutenak. Kalkulagailuak atera beharko dira hor. Kalkulagailuak atera beharko dira, eta ez dakigu oraindik egi batzuetan irabazi dutenek ze joera izanen duten. Batetik, iguzkik jaiten zuen bezala, ezkerreko abertzalek lehen baino hautetxe gehiago izango dituzte elkargoak. Horrek pixu bat suposatzen du. Eta Lapurdik kostaldean ere, hiri handienek tan oposizioak baditu elkargoko hautetxeak, eta
oposizioan ezkerrekoek egin dute bilakaera bat. Noren alde eginen du Serge Blancok? Ez dakigu. Etxegarairen figura baten alde egin ezake, etxeilekuren alde, arostegirekin batzuen aliantza EAJak miahitzen, PIOAB behi bat nik uste dute EAJaren posizioetatik aski urbil izan daitekela, zentru eskuinetik aski urbil, beraz hor behar da aliantza bat izan daiteke. Noren alde eginen du Sebastian Etxebarrenek ez dakigu. Ez du bere iziki ejan, ere ez dut uste iriart baten alde egin lezakeenik, baina etxeleku eta etxegarairen artean, ez da ejana etxegarairen alde egiten duenik. Beraz, nik uste dut lehi aski irekia egon daitekela, ez da etxegarairen favoritoa, eta egiztegi kontu egin barko litzatekela ikusteko, bakoitzak ze bozka bildu dezakeen. Azken urteetan, deszentralizazioaren aldeko mezu handi bat izan da, behin baino gehiagotan finantzari buruzko bozka batzuetan, eta oso justu ibili da etxegarai, bada aukera, bada ojera aldaketa bat gertatzeko. Baionan galdu izan baru, argi izan entzen, hor, ala ere favorito da. Aipatuko dugu eta hitza emanen dizut gero Eguzki Urteaga elkargoaren inguruan, baina gaurko irabazle nagusietarik bat dugu orain gurekin. Lorea Maia Jansen, Serge Blancoren jardukitzea bildu baituzu? Il n'y avait rien d'imaginable. Etzen asmatzen alko, dola zenbait urte, badu bakarrik. Ara, abendutik, ne burua, aurkeztu dut alaik, erran dut alaik, balizko hautagaian nintzela, haute eskundetarako, eta hor asigira sinesten eta lan egiten. Pentsatzen dut biarriztarrek aldaketaren gogoa dutela, eta beste zerbait ikusteko, zerbait berri ikusteko gogoa, eta bihotzarekin itzegin diezaiegun, errespetaditzagun, bada alderdi humano hori, eta horrek bakoitzari bere lekua aurkitzeko ahala eman behar dio. Badakizue politika gauza bat da, eta nik nuke zer kritikatuko, baina alderdi humanoak indar askoz gehiago du pilotikak baino, eta nintzateke hor zure entzinen espalintz prest. Deus ere itzik ere nire aurkarien aldera, lan egin duen talde bateko kapetaina naiz, eta ez gaituze respetatu sekulan, respetatu behar gintuzten bezala, eta beraz horretik asirik, ez dut deus eranen nire aurkarien aldera, ez gauza goxoak, ez gauza gaiztuak. Bilkuren gatik lanaren bidez eta ikusirik astean nola telatuko dugun eta nola hasiko ginen naintzinatzen eta gero biarritzeko erriko langile guzien ikustera joan neniz konfiantza emateko eta berriz hasteko irriñoarekin. Ara, Serge Blancoren jardokitzea entzuten ginoen miagitzeko partida irabazi duela? Serge Blancok Eguzki Urteaga jardokitze bat horren inguruan? Bere deklarazioak entzuten direlarik ikusten da ez dela ideologikoki biziki bertebratua. Erran baita oso generalitate batzuk botatzen ditu, bere figuraren inguruan antolatu du, bere kanpaina osoa, bai kirolari gisa, enpresa buru gisa, rugbyko federazioko buru gisa, eta hori kapitalizatzen saiatu da, eta une berean ere kapitalizatu du aroztegik sortzen zuen errezelboa. Zeren azken minean oso deigarria da, ez duela kapazitaterik izan, aliantzarik egiteko beste kandidatu batekin. Naiz eta berroa da bere hauteslegoaren zati bat bere aldera jotzeko preste egon liteken. Lehen aipatu dugu komunikabideekin zernoko jarrera zuen. Eta hori da gero ez da gehiago politika gintzan ikusten dugun gauza bat. Alegia prentsaurrekoak egiten direlarik galderak ez onartu izana. Edota debate elektoraletan ez parte hartzearena. Eta hori argi dena da ikuspegi demokratiko batetik problematikoa dela. Baina ikusten dugu ere, ez duela arriskurik hartu nahi izan, bazekien gehiago zuela galtzeko irabazteko baino, eta orduan nahiago izan du, bitzulien artean izan den eztabaida horretan, ez parte hartu. Eta gero, aipatu da, iraganeko binomioa, Bogotra eta Abeberrien artean izan zen binomio importante hori, eta gaur egun agian antzeko zeuzer repikatu daitekela. Gauza bat da, posizionamentu politikoa, eta beste bat da, estatura. Eta argi da, hona da, Blanco ez dela Borotra, eta jakez Abeberrik zuen trajektoria politikoa eta zuen itzala bai Miarritzen eta bai Ipar Euskal Herrian,
antzekorik ez dugula ikusten gaur egun Blankoren zerrendan. Eginen dugu jauzi bat Arbona aldera, aizpea abrisketa Beñat Ajlaren jardokitzea bildu baituzu? Bai, aizpea abrisketa zuri hitza, norekin zira? Zuri aizpea. Beraz, Beñatarla, Xirundaukoita maika bozengatik bigarren gelitu zizte Arbonan, lau hautetxiukan dituzue. Hitza hartu duzu, herritarren aintzinean, labur bildu dezakezu, erranduzuna? Hitza hartut eskoraz jendek uler dezaten ez dela gehiago hainitz eskualdun herriuntan, eta eskualdunek bozkautute guretzat, baina zer ikusten dugu gaur, ikusten dugu beti giela, ni 2014an hor nintzan deia, Xabi Apesterekirekin, eta egin nuen Xabirekin 614 olako zerbait, bozkaile, eta beti hor gira 600 pasa, 650 baina kanpotiarrak badira asko sarturik, eta horiek beti bozkatzen dute, guai gehiago eta gehiago, bestentzat. Hola, erraiten handuko badira bitalde herriuntan, eskualdunak eta eskualtzaleak eta bestiak, kanpotik heldutien jeneak. Aipatu duzu, izan direla gezurrak eta edo egiak errandizula zerbait, aipatu duzu, jende inarrosi duena, alduzu, zehaztu, ze historia zahari zaren? Errandute 6 urtez Beñat aizana dela bortizkerian, ni naiz beti, eniz sekulan bortizkerian aizan, nik maiteut egia eraitia eta egia jakina aztia. Orgean, beti hori berzelaik egin, ni hor nintzen. Eta segertatu da, guai errandu Furke Guillaumek, hori zela zerrenda horrendako berzela bozkatu, hori baitzen hor kanbiazteko Arbonako politika. Eta denek badakigu, ostiale atxean batzen bilkura handi bat, Marie-José Mialoken adjuentak horrekin dira, eta ukandu laguntza handia Marie-José Mialokoek egoririk hori. Eta laguntza handi horrek du diferentzia itenenetako, eta guginen eskualdun taldea eta Maruroski begaldu dugu. Errandu Guillaume Furkek elkarrekin lan egin nahi duela, kontziente dela herriaren erdia ordezkatzen duzuela, naiz eta lau hautetxiukan. Ze begiradarekin ikusten duzu, ondoko 6 urteetan gobernatzeko aukera ikusten duzu, elkarlanarako aukera ikusten duzu? Bagizu, ni kolpatian iz, eta iten bali mauzu zerbait gaizkiene kontra, ez du balio gehiago gitea eneseka. Nik badut memorioa, eta eniz ez dut ahantzten segertatu den 2014an, segertatu den 2020an, mena hori da, ez da eni erraitea. Hori da erraitea, Guillaumek azkidu erraitea. Indugu trakta bat ostiale atxian, eranez norden eta ze egin duen. Gu hor ginen laborantzan hartzeko lurak salbatzeko Arbonan eta zaintzeko, eta horrek 2008 batian zarri du laborari bat Arbonakoa Jokin Saldanbid, kanpo eta adjuentzen, laborantzan hartzeko adjuent. Horgean guk hori ez dugu lertzena, eta gero behar da jakin gu hor ginen eskuara sustengatzeko, eta horiek badu guai hamost urte subvenzionek eta ez dutela emaiten eskualdun talder, eta hortako ez dut uste hariko gen hainitz lanien. Gu hor gira ikusteko nor den nor, bena somaitzu badakigu nor diren. Gero horren taldean denak gaztia dira eta kanpotiarrak, eta ez dakite nola egin, eta izain dute gure beharra. Bena ikusiko dugu ze eginen dugun. Mila esker. Beñat, ahla, izpea abrisketak elkarrizketaturik, mindua, gaurko emaitzarekin, eguzki urteaga, hauak bat egiteko? Bai, aipatu du fenomeno bat aintzat hartu behar dena, eta da, Ipar Euskal Herria biziki erakargarria da demografikoki,
ikusten dugu azken 10 urteetan biztanleria urtero 1% azten dela, horrek erran nahi du 3.300 pertsona gehiago heldu direla Ipar Euskal Herria bizitzera, eta gehientsuena konzentratzen dira kostaldean eta hiri nagusietan. Eta horrek badu inpaktu elektoral bat. Baiona bezalako udalerri batean, mandatu batean, gorputz elektorala eren bat eraberritu da. Eta horrek benetako erronka bat suposatzen du estrukturala dena abertzaletasunaren-zat. Jende ez da abertzale bilakatzen egun batetik biharamunera, ez da transmisio familiarrik, identitate hori ez da jarduera politiko luze baten ondorioa, baizik eta azken finean horrek denbora bat eskatzen du. Eta horrek erakusten du azken finean abertzaletasunak baduela historikoki zailtasun bat hiri nagusietan implantatzeko eta sustraitzeko. Eta hori lotua da evoluzio demografiko horiei. Hartzen badugu BAB-ren egoera demografikoa, biztanleriaren 60% ez da Ipar Euskal Herrian sortua. Eta hori izugarria da, antzeko fenomen horik ez da ikusten Ego Euskal Herrian adibidez. Eta joera demografiko horiek aintzat hartu behar dira, zeren badituzte ondorioak alor ekonomikoan, ingurugiroari dagokionez, mugikortasunari dagokionez, etxebizitzaren arloan, baina baita ere hizkuntzaren arloan, eta politikoki eta elektoralki. Eta argi dena da, Arbonan hori oso modu nabarian ikusten da, hor badirudi badela benetako zatiketa politiko bat, baina horren gibelean badira faktore demografikoak ere kontutan hartu behar direnak. Eta hori berko dute asmatu, nola erantzun hori, eta ez politikariek bakarrik, baizik eta gizarte eragilek. Nola ez, gure Euskal Edabidetan nahi bali dugu iraune, ere bai, erpiskat gurera tiratuz, eta segitu gure lanean, eta baliagarri izaitzen hasteko. Ginen dugu beste jauzi bat behiz, kanborat, argitxu iriart urrutiren iartukitzea baitugu zurekin, Antion Kastorreo. Bat, sartzen da, untsa da, argitxu iriarturuti, gauan. Gauan. Hala, erriko bozak bururatiak dira hemen kanbon, 3. tokian ziste, lehen itzuliari konparatuz, zonbait porcentaia, zonbait pundu galduik, ze pasada? Pentsatu dut jendek ez zutela nahi Christian Devez pasatzea, beraz peiok dena egindu nahi bozu beldur hori sagrazteko jendeak, eta behaz guretzat bozkatzen zutenek ere, pentsatu dute, berdin NDH-ek galdia du, behaz nahiago dugu segurtatu Devez kanporatzea, behaz bozkatzen dugu peioren zerrendaren zat. Hala ze pasatu den. Izan da, giro hautagaik hartu zielaik hitza, oioak, txaloak, zuk leporatu dakozu, peio etxelekuri, pixka bat zien Marieniako borrokaren fruituak ebatxirik, nunbait engainaturik egitarrak eta zure lista. Bai, segur, hori pasatu da. Ez da antzi behar bere listan bat dituela hiru autetxi Marienaren alde bozkatu zutena. Eta guai hor dira, eta entzuten ditut kantatzen Labegoriren kantua aita zer egin duzu gure lur maitea. Pusinoat mine egiten daut faltsukeria hori. Eta behaz, eta peioren portaera ere, gurekin izan da lanian ateatu delaik Devezen zerrendatik. Gurekin izan da lanian, elgarrikin izan gira. Dena uste ginuen ahunt gurekin zela, oartzen gira, azken finean, bere aldea izela, bere alde, eta beti pentsatuz berzira poderea hartu, eta arribatu da, poderea hartu du, eta maleruski gure bozak ere batxi ditu. Gelditzen gira bi bakarrik, herriko etxean ikusiko. Hor izanen gira laike bi izan ez ere bakarrik, gure gibilean badugu talde bat biziki azkara, eta behaz hor izanen gira lanian hartzeko, langilea gira, denek badakite, eta hor izanen gira zeintzeko zer eginen duten. Milesker. Antion Kastorreo argitxu iriart urrutirekin ziren nahi dugun egia zerrendakoa beraz. Kanbon 3. postuan arribatu dena enize butron, entzun duzunetik, oak bat edo egiten zauzuna? Mindua badirudi ere eta kesu, ulergarria da, boza galdu ditu eta etxelekura joan zeizkio inbatean, maitzak ikusten ditugu larik.
Hori da hauteskundeen jokoa, eta beti simple, eta ez da beti matematikoa, eta zure bozak ez da zureak betiko, eta lerantziz, hori, espero dut ala ere, segituko utela lanean, Marienia oraindik hor da, eta kanbok behar du ere oposizio hori indartsu, abertzalea, gero, Komentatuko ditugu emaitza horiek Sagisago eskolegia baiko ordezkari bat izanen baitugu laster mainaren inguruan, baina orain joanen gira beste kazetari baten ganat eta beste analisia bat. Jojo Bidart, zure ikuspegia nahi ginuke gaurko emaitzetaz, Gabon? Bai, Gabon. Bueno, ez dakit hainiz gehiago eganen dutan guai hartio egana izan denaren ondutik. Baina, laburki aipatzeko ala ere, orokorki ikusita bigarren itzuli eta lehen itzuliko emaitzak kondoan harturik. Ezkerra eskuina lehenik iparaldian, egia da, eskuina aldeat eta joaiten dela, balantzea dudarik gabe. Hor, historikoki irugune nagusi baziren Maule, Bokale, Endaia, ezkerraldekoak, eta Maulen joaiten da azkar oraino. Baina aldaketak badira, bai Bokalen eta Endaian, Bokalen beraz ezkerrekoak beraz abertzalekin, agertzen baitira eta irabazleak gertu dira. Endaian aldaketa bitxi bat, hor ezkerra eskuinarekin joan baita. Eskuina beti azkar da, Baiona, Miarritze, Angelu, baita ere azkainen, donero itzunen. Zentroa ikusten dugu ere, zentroan ere sartzen aldugu Baionakoa, eta baita ere Urkuña eta Kanbon, baitan aipatzen ginuena. Ezker abertzalea, beraz, ostion, erraiten bai ginuen, Bokalen, beraz, sartzen direla, beraz, ezkerreko beste jendeekin, zerrenda ireki batian, eta Baionan izan diren emaitza horiek, nik ez ditut hain ilun ikusten, ala ere, ez dira ezkerreko bost guziak bateratu, baina huri toki hainitzetan eta hauteskunde hainitzetan hori gertatzen da, zerrenda bat gehi bestia, ez dira beti bost guziak bateratzen, eta hala ere da pario bat gertu dena jadanik intzineko hauteskunde batzuetan, eta deputatu bozetan, eta Baionan ere behar zen beraz urrats hori egin, eta jakinez, ezker aldian ere badirela abertzaleekin sobera ados ez direnak, eta urrats hori egin da, eta hala ere bilketa interesgarri bat izan da, geroari buruz ere kondoan hartu beharko dena. Abertzaleak bestalde, azkar agertzen dira, azkainen, Daia, Maulen, hala ere, eta Miarritzen, gazi gozoa, emaitza, hala ere, aina eskurrarekin, beraz, hor agertzen baitziren abertzaleak, eta ez dira hor ere, barrikekin egin baita bateratzea, baina ez dira bosguziak bateratu, baina hirugarren postuan agertzen dira, merda Rostegik ere, beste ozdar aldi bat ukanduela bigarren itzulian. Beraz, ikusten dugu, ezker abertzaleak, ala ere, bere lehen itzulian ere, irabazi dituen tokiekin ere, azkar agertzen dela, eta, eta PNV-rena ere, Peio Etxelekurena, Kanbon ere, kondoan hartzekoa da, eta geroan ere, hartu beharreko eta guai ikusi beharko, aipagai nagusiak izan direnak hauteskunde horietan, etxe bizitza lugaren inguruan, gutiago aipatua, baina beti presenta eskuararena, gobernantzia berria, ere, elkargoan, dezentralizazioa, estatutu bereziko elkargoa, gauza guzi horiek, guzi berriek. Hori da, Jojo, hirugarren itzulia jokatuko da elkargora begira. Ikusten dituzuzuk erakaspen batzuk gaurko emaitzekin elkargora begira? Biziki zaila da erraitea, eta hautetxe hainitz badira erritipietakoak ere, eta ordeon, txusen nora buruz joanen diren, ez dakit, erakaspen argirik mementoan ez dut ikusten, etxegarrai hor da beti, eta beraz hor izanen dugu, Peio Etxeleku ere presentatuko dena, ezker abertzaleak ere
EH Baiek eta gana zuen beraz presentatzeko prest izanen dela. Orduan, hori ere izanen da, mementuan goizegira oraino erraiteko nora buruz joanen den, pentsatzen dut Etxegarrai ere aski indarturik ateratzen dela bigarren itzuli horretan, eta ere baduela esperientzia bat elkargoan, dut uste hori aldatuko denik horrela, beizik eta ikusi beharko da, oposizioan edo bere barrian presentatuko direnak, ze pizu karen duten, hori ere importantea izanen da. Untsa, Josu Bidart, mil esker, zure irakurketa eta argazki orokoja, untsa ikusten lagundu bai gaituzu eta galdera horiek gure ondora sartu den Baiko arduradunari, Baiko bozera maileari hasteko. Egin dazko Josu Bidart hasteko eskertuko zaitugu. Mil esker, bestaldi bat arte. Bai, bestaldi bat arte, izan ongi. Bai, izan untsa. Eta bai, ezan dut salatu dut Txomin Kastetx Eskolegia Baiko eledun gisa jintzira gauntan gure arterat, gabon lehenik? Bai, gabon denei, gabon entzulei. Nolako ze emozio edo olako bilana lehen sentsazioa nolakoa izanen da EH Baiko abertzalen aldetik? Piskaldean itzulian bezala, sentsazioa ona dugu, emaitzak ojere onak izan dira. Beraz, bigarren itzuliak egia ezan lehen itzulian abiatuak ziren tendentziak konfirmatu ditu denetan, ezan ezagun. Beraz, gukiten dugu bilan bat globala lehen itzulia eta bigarrenaren artekoa, biziki positiboa dena. Ezkerreko abertzaleak igo gira, bozkako burutan, portzentaietan eta autetxeko burutan, eta ez guti, eta lujalde eremu ezberdinetan gainera. Beraz, biziki pozgarriak dira emaitza hauek. Badira decepzio handana bat, halere? Decepzio handana bat nik ez nuke janen. Maule, Kanbo, Urruña, Baiona, ez dira decepzioak? Bat ere, uste decepzioa direnik Maulen, emaitzak asko igo dira. Beñat Elkegarrai bigarren iritsi da lehen itzulian, lehen aldiz, bigarren iristen dela, eta bitzulien artean ere gainera bozkako purua eta aldea tipitu dela badorekin, beraz emaitza hona da. Eta Baionan, nustez hartu behar da gibeltasun pixka bat, eta nustez hartu behar gira Baionan ezkerreko abertzale batek bigarren itzulian euneko berrogeia egiten duela. Norkuri pentsazezaken, dola 15 urte, dola 20 urte, nire ustez, izan daiteke decepzioa irabaztekotan gine lako edo, baina gibeltasun hartu zala ere maitza biziki hona da Baionan. Ega 2008an bazirela garaipenaren ikur handi batzu, horietan zen Urruña nola ez, eta gaurkoan ez duzu gaur kirolaren sailean ari baigira, hori, entsegua transformatu niune azkenean. Bai, transformatu dugu bokalen, azken finan bokalen lehen aldiz irabazi du ezkerriko abertzaleak barren edituen zerrenda bat, beraz hori historikoa da, bokale irabaztea. Oroak behaben, oroak emaitzak biziki positiboak dira, bokale ez gain, ipatu dut Baionan, ezkerriko abertzale bat eguneko berrogei egiten duela bigarren itzuli batean, lehen hastean ipatu gen ere Angelun, emaitza hona egin zutela abertzaleak, eta hori miarritzen ere bai, eskorren zerrendak emaitza hona egiten du. Beraz bai, Urruña biztanda decepzio bat dela, ez dugu kontrako ejanen, gero baginakian zaila zela Urruñan, ere zorion du behar egin duten kampaina, eta 6 urtez eraman duten lana, eta segor gira etorkizunean, berriz ere aukera honak torreitezkela Urruñatik ere. Lehen aipatu dugu, kalkulagailuak atera barko zirela orain hirugarren itzuliari begira, lehen Kanbon zuzenean Peio Etxereku kandugularik, berak ez digu galderari erantzun zuri berdina eginen dizugu. EH Baik aurkeztuko ote du Euskal Hirigune elkargora lehendakari gai bat aurten? Goizudan edo ustez hirugarren itzuliari buruz oraindik hitz egiteko. Oraindik hitz egiteko dugu hirugarren itzuliari buruz, beraz hainbat galdera sartzen dira kontuan, ez da bakarrik presidente bat aurkeztu edo, bada exekutiboarena, bada programarena, gure ustez importantea da lujalde proiektuarena, nire ustez, ezan bezala, ezkerreko abertzalen emaitzak gura egin dute, beraz elkargoan izan dugun ordezkaritza ere handiago izan da, bozituko kopuru zehatzak oraindik, baina badakigu EH Baiko kide eta horbileko gehiago izan direla elkargoan,
Beraz, guk gure ambizioa ere igoko da, elkargoan, eta guk lehentasuna jartzen dugu lujalde proiektuari, azken finean ondoko mandatura bizki importanta izanen da, gure iduriko bilakaera instituzionalaren gaiak hartu beharko du garrantzia eta elkargoak jokatu beharko du bere ejola horretan, eta kampainan ere gertu diren beste hainbat gaien inguruan ere beharko da urratsak egiten segitu, etxe bizitzaren gaian, hor beharko da, azken naturan egin diren urratsak beharko dira balidatu eta urrats behiak egin, Euskararen gaiak ere, ikusi dugu azken hilabetetako krisia epen, garrantzi berezia izanen du ondoko mandatuan, beraz, hori heldu beharko zaio, eta beste hainbat gai ere bai, ingurunamenari lotuak direnak, izan unguraren kudaketarena, zaborren kudaketarena, beste hainbat gai ere, biziki importantek zango dira. Parioa egin duzu azken denboretan ezkejaren batzeko, aipatzen alda NFP-arekin aurkeztu zineztela eta Peio Dufo pasarazi, Baionan izan da elkartze bat ezker guziarekin, eta beste anitzilekuetan. Elkargoari begira, hor ikusten duzu ezkejaren gidaritza hartu behar lukela EH baik, eta baita ikera posibilitatea, ez dakigu ezagiko duzuen ez edo ez autagai bat, baina bederen ezkejaren lidergo hori EH baik hartzea, nola ikusten duzu? Ustez naturalki, azken finean EH bai da Ipar Euskal Herrian alderdirik handiena eta elkargoan horrezkari gien dituna, beraz naturalki EH bai iri dagokio ezkerreko lidergo zauri hartzea Ipar Euskal Herrian bai. 2008an ezkerreko abertzalek etxegarairen figuraren alde egin zuten, edo hori lehen etxitzuten behintzat, Bilgaiten talde politikoa sartu zenean ere, EH baiko kide guziek, ez zuten bertan sartu nahi izan. Zertan dira gaur egun eztabaidak, baute dira, oino EH baien baitan, etxegarairen figura lehen etxin nahi duten batzu? Eztabaidak zertan diren, jandezagun, 2008ko egora eta gaur egungo egora oso ezberdina dela. Gaur egun beste fase politiko batean gira, beraz beste parametro batetan kokatzen ez da bai da. EH baik ere urratsak egin ditu ondo azken urteetan, hoitarazi behar da diputatu bat ere lortu dela EH baik, beraz EH baien lekua ere ezberdina da gaur egun. Eta beraz hauteskunde municipal horiek ere bai EH baien leku berri hori afirmatzen dute, haute txigiago izango ditugu elkargoan barne. Beraz nire ustez EH baien lekua oso bestelako da, eta beraz ez da garen parametroak ezberdinak dira, ez dira 2008koak gaur egun. Ondoko urratsak zein izanen dira Txomin Kastetx, kondatu zonbat zirezten elkargoari begira? Uste dut denetan kondatu. Denak deitu, banan. Ez, ondoko urratsak bai izanen da, biztan da elkargoaren osaketa etorriko dena apirilean. Edo zen gizaz, EH baik lujalde proiektu bat defenditzen segituko du, izan elkargoan eta izan beste lekuetan, presente den leku guzietan. Gerozta leku gehiagutan presente gira, beraz, gure ideiak gerozta eremu ezberdin eta gehiagutan borrokatzen ditugu. Txomin Kastetx, mire esker gurerat eginik, ez dakitzu eta hariko batek nahi duen azken galdera bat egin edo Txomin Kastetx edo itzulia egina dugun, naski itzulia egina dugun, mire esker eta bersaldi bat arte. Mire esker zuei, pasagauan. Pasagauan. Eta badira zenbait informazio Frantziako hiri nagusi batzu ere sartzen ari direnak, denak telefono eta ordinagailuekin ari gira, badira gauza interesgarri batzu, bada Arantxa bildu dituzuzuk zonbaitzu, partekatzen aldituzuna gurekin? So egin dut, pixka bat Frantzian zer pasatzen zen eta Pariserekin hasiko gira, emaitzak ez dira definitiboak bainan argi ateratzen da Emmanuel Gregoire sozialista dela garaile, eta beraz Parisko hauzapez berria eta rasidadatik jada zorion dudu. Bestalde Marseillan Benoit Paian eskertiara, orain arteko hauzapeza ere garaile atera dela. Tolosan Jean-Luc Mudenk, eskuin zentrista, berriz hauzapez hautatua da, naizta eskertiara aliantza bat ere bildu zen parean. Gero Lyon ere aipatuko nuke, Gregori Duce garaile, ezkerreko aliantza, intsumituak barne, aktualitatean egon den Lyon ere aipatzeko, Brest ere aipatzen algenuke Bretainian, eskuinera pasatzen baita 37 urtez ezkerrean egon ondotik, Niza ere aipatzen aldugu, Erik Ciotti hautatu baitute eta Estrosi Campo. Anai
bien arteko guduana? Hala, nizako giroaren zat, eskuin muturra ere bardelakitza hartu du, eganez, garaipen ederrak izan dituztela, eta Karkasonen, adibidez, eskuin muturra garaile atera da, Christophe Bartezekin, Manton edo Takastre ere eskuin muturrean sartzen dira, Ruben ere, Rube irian, David Giro intsumituak irabazten du, parte hartze tipiarekin, ala ere uneko hogeita mazazpi, bordeleko emaitzak ez dira ora indikatera, eta bat ez dut aipatu, antzi dugu. Paue espaita urrun, hemendik François Bayrou garaitu dugu, ala errandu, Jérôme Marbo, sozialistak, ala ere laureun bozen aldearekin dirudienez, 80.000 biztanle direlarik, zakitzuen boskazale, baina François Bayrouk dirudienez Paue galdu du ere. Bikain, milesker, maitza horiek partek harturik gurekin, pixka bat urgunago ere begirada zabalduz guzki urteaga, zerbait bereziki bazinu azpimarratzeko Frantziako emaitzetaz? Hor, bereziki esanguratsua da Parisen gertatu dena, zeren gogoratu behar da jasidadatik akordioa lortu zuela Macronistekin, eta gero Rokonkeateko hautagaiak bere hautagaitza bertan bere utzi zuen, orduan gehiketa egiten bagenu, azken finean, gehiengoa lortu beharko luke, areta gehiago, kontutan izanik, La France Insoumisek bere hautagaia atxiki zuela, bigarren intzuliari begira, eta etzela aliantzarik izan. Eta orduan zentzu horretan oso deigarria, eta gaina diferentzia handiarekin irabazten du Alderdi Sozialistako ordezkariak. Eta gero, kontrara, hor, azpimarratu behar da, eskuin muturrak lortzen duela, Niza bezalako hiri bat, hiri esanguratsu eta handi bat, 500.000 biztanle inguru dituena, eta Karkason ere bai, eta horrek erakusten du eskuin muturrak indarra baduela ekialde hegoaldean eta baita iparraldean, horiek dira bere bi feudo nagusiak, eta eskuin muturrarentzat Niza bezalako udalerri bat eskuratu izana, simbolikoa eta garrantzitsua da. Eki, Egemondegi, zuk ikusten dituzu erakaspen batzu, entzun ditugu honetaik? Batetik eskuin muturrarena bistakoa da, eta behesten du eskuin muturra Frantzian hartzen ari den indaja. Beste puntu interesgarrian ikustut ezkejaren zatiketa eta aliantza aukerena dela. Funtsean biak izan baitira. Frantzia intsumisoak lehen aldiz zinezko apostu egin du egiko boz hauetan hautagaitzak aurkezteko eta lehiatzeko nolaz baitere ekologistek eta sozialistek egiko txak zituzten lekua initzetan. Eta biziki jajera oldako jata agresiboa ukandu bai berak beste ezkejarekiko, baina beste ezkejetik ere jaso du biziki jajera agresiboa, batzutan irainetara joaiteraino. Alta lortu du bigarren itzulian aliantzak behartzera. Eta funtsean hori da irakaspen bat, sozialistek eman dute mezu bat inoiz zirela intsumituekin aliatuko bigarren itzulian, eta azkenean leku iniztan egin dute. Jube bezalako egi bat irabaztea garaipen edeja da, Parisen ere izan dituzte elefiko autetxiak eta ez gutxi, Tolosa bezalako egi batean bazuten esperantza eta hojalatik ez dute irabazi. Ikusi beharko da ere, bojodenentzek gertatzen den, funtsean, hori emaitzetan ez dugu aipatu ez baita oino iritsi, baina Ipsos etxearen arabera urmik ekologista galtzeko aukerak izan litzake, biziki emaitza justua emaiten dute, beraz, ikusi beharko da hor nola den, baina oraingoz Ipsosetxaren arabera, Toma Kazenav beraz zentro eskuinekoak euneko behoita markako sortzi lor lezake, eta urmikak euneko behoita beratzik ekotxubi, beraz, emaitza ofizialak itxin beharko dira, zinez ikusteko galtzen duen edo ez, bojodele bezalako egi bat behiz eskuinera pasatzeko aukera baitago dirudinez. Tinke dira aferak iduriz, baina nahi duriz, beraz, urmik galtzaile litzatekela. Hain Butron, zuk ikusten duzu zerbait azpimarratzekoa, aipatu ditugun emaitza horien inguruan? Ustu denak erranak izan direla. Pauekoa dibidez, Pauekoa guretzat urbila eta interesgarria. Interesgarria, pentsatzen dut horre ere beta jamekin gertatu direnak, eta azken urte azken garaiotan Paueko hau zapezaukan dituen adirazpenak eragina izan dutela bozkan, eta begu egia da betidanik zagutu dugun politikari horietariko bat,
joaten zaigu, orduan, ez da berritxarra ere. Zer egin izanen duen... Aldiz gero ez dakit berrien ez ditugun informazio berrian, bena Benoit Paian divergoz da, ez? Marseillan... Sozialista. Ulertuko dizuet, eskuin muturrak hartu zela gaina, ez. Eta hori egiten zaitu oso berri ona bentsat eskuin muturrak ez hartu izana Marseilla delarik Frantziako bigarren hiria, eta... Bai, Parisen eta Marseillan erabakizuten sozialistek eta ekologistekin aliaturik elefi gabe joaitea eta berbada gehiago iztatzea zentrorat buruz edo zentro ezkerra buruz eta hor bai lortu dute. Eta hor ikusi duguna da estado mailako debateak eta maila lokaleko debateak pixka bat interferentzia ukan dutela, zeren azken finean LFI adibidez eta alderri sozialistaren artean ez adostasunik izatea Parisen eta Marseillan lotua da azken hilabeteetan izan diren ikamikei presio politiko eta mediatikoei ere ezkerra ez edin batu kontutan izanik, 2008an Frente Popular berria izan zela, eta hori da, duela gutxi gertatu den, aliantza bat izan da, elektorala, programa baten ingurukoa, baina ikusi da batez ere aurrekontuaren inguruan desadostasunak izan direla, alderdi sozialistak babestu egin du eta horrek Frente Popular berria zatitu egin du eta horren ondorioz ikusi da azken asteetan presio mediatiko indartsua izan dela, etzedin ezkerreko alderdien arteko aliantzarik izan, naiz eta maila lokalean ez duen zentzu handirik zatiketa horrek. Bada hori eta bada sustut elduden urteko hauteskunde presidenziali begira direla denak eta ezkejean gaur egun Jean-Luc Mélenchon izan ezik, ez da beste hautagairik bigarren itzulira pasa daitekeenik sozialistek ez dute, ekologistek ez dute, komunistek ez dute, afera da hori ez dutela onartzen. Eta ez dute nahi elefiren gibeletik joan, eta ez dute nahi bigarren itzulian elefirentzat bozkatu behar izaitea beraz. Abiatu dute desgaste kanpaina bat Frantzia intsumisoa zinez zokoratzeko eta baztertzeko, ezkejeko beste hautagaitza bat ateratzeko esperantzarekin. Afera da, estrategia horrek lor dezakeena da, behar da Frantzia intsumitua zokoratu, baina Macronis motik ateratzea beste hautagai bat. Gaur egun ezkejak irabazi nahi balin badu, Frantzia intsumitua gustatu ala ez, Jean-Luc Mélenchon da, ukan dezaketen hautagai egokiena, eta ezkejak nahi balin badu eskuin muturrak irabaz ez dezan, behar bada momentu bat buruan asumitu beharko du elefiren alde egitea. Fite joaiten aldire gauzak, Macron aterazen hola, bapatean, 2017an. Azteko, milesker, uste dut itzulia egin dugula gaurko, eguzki urteaga soziologoa EHUko erakaslea, milesker gurean izanik, bigarren igande bat segidan, milesker, Eki Remundegi behiakoa, Aniz Butron, kazetaria milesker gurerat ginik ere. Eta milesker zuri batitx, orkazelenanetan ariturik. Egin dugu zerbait, eta agian plazer hartu duzu ere gurekin segitzen, eta zerbait ikasi ere, eta arantxa idedek ez zitut antzia, nola ez, parrean zitut, arantxa idedek gure irratia, euskal irratiak, eta zitugu antziko, zenta hemen gu ikusten gaituzu emai baten inguruan, hola tal-ari, baina badugula ekipa bikaina, ekipa zabala, eta gotoja ibili dena inbat lekutan, badira kameralariak, badira kazetalariak, eta badira hemen gure gibelean teknikan ari diren jende guziak, eta eskertzekoa, eta bi igande segidan, denak lanean ezartzea, gure burua txarrotzea ere batzutan goxo da, ordeon, baliatzen dut artea bujen egiteko. Mil esker guri begira egonik eta segi edabideak segitzen, irakurtzen, entzuten, euskaraz, nola ez? Izan untza?